Arratsalde on dizuela pilota zaleok, Donostiako Atano 3. pilota lekutik. Gaur hemen izango da Ados Pilota klubaren binakako txapelketa nagusiaren lehen finalerdia. Eta bigarrena miarritzen jakingo duzuen moduan, baina gaurkoari zalea erantzun paregabe ematen ari zaio, duela ordu etegu etorri garenean ia inorretzegoen, eta jada kantxaren eserlekuetan 3 laurden bete dira, eta jendea oraindik sartzen ari da. Eta itxura guztia du kantxa beteko ote den goitik bera osorik, eta hori ez da bat ere seinale txarra inondik ere, eta ja bada, jende gehiago etortzen den, eta kantxa ez ezik gora ere bakarren bat joateko moduan izaten den. Txapelketa honek ikusminea piztu duela biztan da eta gaurko erantzunarekin. Horren aurretik baina lehen da bizi promozio mailako ligaskako 7. partida ikusiko dugu, bertan Maria Crespok eta Alejandra Perezek jokatuko dute Olatzin Saustiren eta Naia Bertizen aurka, berriz ere Maria Crespo ordezko lanetan, Malen Landaritzek eskua anpatuta du, eta hortaz gaur hemen jokatzerik ere ez du izango, Tolosan etzen izan, eta gaur ere ez hemen Donostian. Eta horren ondotik, finalerdian, astean zehar sare sozialetan ikusi dituzue zein izango diren gurutzaketak, baina bada ez bada gaurko errepasa dezagun lehendabiziko sailkatuaren eta 4. sailkatuaren arteko partida izango da, batetik Gorriz sailkapenak agintzen baitu elastikoaren kolorea erabakitzeko garaian Maili Barrokalek eta Maia Arrastiak jokatuko dute, ligaska lider amaitu dutenek, eta 4. postuan sailkatu direnek berriz, elastiko urdina eramango dute jantzita, Leire Oskozek eta Naroa Agirrek beraz, elastiko urdinarekin jokatuko dute gaurko finalerdia, eta benetan polita izango dela uste dugu, behar bada Mailirentzat mesedegarriago izan ziteken miarritzeko pilotalekua, bizitasuna izan baduelako, eta saketik min handiago egin diezaiekelako aurkariei, baina alere egokitu zaien pilotalekuak ez dauka inolako eragozpenik eta aitzakiarik ere ez, beraz jokatzeko prest etorri dira, eta orain arte finalerdia jokatuko duten pilotarietako batzuk hemen dira, Leire Oskoz da orain arte iritsi ezten bakarra, eta 3 lasai daudela aitortu didate, nik uste arratsaldeak aurrera egin ala, eta jokatzeko ordua hurbiltzeko tenorea denean urduriago izango direla orain daudena baino gehiago. Eta lehendabiziko partida ere, hau gozagarri gisa ederra zinez, bi bikote on elkarren aurka, eta bada zer nolako partida ikusten dugun, berriz ere Maria Crespo ordezko lanetan, baina aurreko partidetan ere maila bikaina eman du, eta gaur ere maila bikain hori berresteko asmoarekin etorri izango da bertara Donostiara. Eta jaialdia hasi aurretik, Jera Iturriaga aurkeztu behar dut. Jera, arratsaldeon, Atanon lehendabiziko aldiz finalerdi batekin hemen izango zarete, eta erantzun bikaina eman dio zaleak, ikusmina pizten ari den edo piztu duen seinale? Bai, oso pozik egia esan ez, itxure politia hartu du armaie, giro bikaine dago, eta finalerdi bat entzat, pozgarri ez, pilotarik beti jenden animoakin jokatu nahi izaten dolako ez. Arratsaldeon ona Donostiako Atano 3. etorri zareten pilotazale guztioi, jakingo duzue gaurko hitzordu nagusia Ados Pilota klubaren binakako txapelketa nagusiaren lehen finalerdia dela, baina horren aurretik promozio mailako ligaska fasearen 7. partidare ikusi behar dugu, eta bertan ariko diren bi bikoteak aurkeztuko dizkizuet ezertan hasi aurretik. Gorriz batetik Maria Crespo eta Alejandra Perez, eta urdinez aurkari Olatzin Sausti eta Naia Bertiz. Epaile lanetan Gipuzkoako Pilota Federazioko Jon Uriariko da. Hau etxek beraz gaurko partida honetako 4 pilotariak eta epailea, zorteon 4 pilotariei eta bikoterik onenak irabaztezala. Egin ditugu aurkezpenak bozgoraioetatik, eta orain hemendik aurrera kanpoko seinaletik ariko gara bakarrik. Lehen partida honetan lehen sakea
Crespok eta Perezek izango dute, eta partida polita izango da jera. Maria pixkanaka ari da maila hobea ematen, eta aurreko partidan ere lan hona egin zuen Tolosan. Bai, alaxe da ez, eta gero aukera polite da ez, finalerdi baten aurretik olako partidu bat jokatzea jendea ikusten eta goi mailako partidu bat jokatzeko aukera izatek, bere xarma badauke, eta nik uste gaur lau pilotari gogotsu ibiliko diela. Datorren astean izango da maila nagusiko txapelketan bezala final handia Iruñean, eta harako jada zehaztu dago zebi bikotek lortu duten txartela. Bai, alaxe da ez, Gomez eta Gomez da Sagarduikin eta Bertiz eta Insaustiongo die bertan, horiek finaleko txartela eskuratu edaukelako, eta gaur beraientzat entrenamendu politxe ez, final horrek behide. Eta sentsazioak biltzeko eguna ere bai, finala bertan izango baitute. Bai, hori da, azkenen gutxi aste bate barrua final bat jokatu behar duzunen, sensazioak biltzeare garrantzitsu izaten. Eta bada bihar Miarritzen Gomezek eta Sagarduik jokatuko duten partidari ere adi egongo direla uste dut, begira. Aurkariak zertan izango diren jakinaiko baitute finalaren atariko gisa. Hasi da gaurko lehen partida, ez zerreztu izango jokoan, baina Mariak lasaiago jokatzeko aukera izango du, eta sentsazioak biltzeko eguna da esan bezala olatzentzat eta nahiarentzat, eta aukera ederra Donostiako Atano 3. bezalako pilotaleku eder batean jokatzeko ere bai. Bai, ez da egunero jokatzen ez, olako pilotaleku mitiko baten, Atano pilotalekue denak dakiu ez, pilota mondun dauken garrantzie, gainego hain gero eta gehiago hartu do ez, berriz pixka, bizi pixka eman dioa, Donostia kirola barrun, ekitaldi ezberdinak dituelako pilotari bultzada hori emateko, eta gaur gu hemen izatea garrantzitsua da ez, alde hortatik. Lau zenbakidun pilota hartu dute Insaustik eta Bertizek, eta hemendik aurrera pilota hau erabili nahi izango dute, tanto honetan gutxienez hau erabiliko dute. Esango dugu, Gipuzkoako Pilota Federazioa eta Gipuzkoako Gainerateko Federazioak ere hementxe ondoan direla. Reale Arenaren kirol instalazioen barruan, eta hortaz Gipuzkoako pilotarientzat pilotaleku ezaguna dela selekzioko entrenamenduak hemen egiten dituztelako, hori ere behar bada. Kontuan hartu beharkoa da, olatz selekzioarekin ari da Graunian, eta beraz hemen izango ditu entrenamenduetako batzuk, eta bigarren partidan ere Maik eta Naroak ere ezaguna izango dute pilotalegu hau. Bai, da, teknifikazio saioak azken aldin hemen iten die, askotan hurbiltzen die bertara entrenamendu oikiteko, eta beti ezaguna izatea lagungarri izaten da. Hor, bote arraro bat egin dio pilotak Mariari, baina jaso du, eta orain Alejandrak izango du, jokaldi egiteko aukera zabalean egin du, eta hor eustera joan da nahia, gainera etorri zaio zertxo bait, eta azkenirako txapa hotxa entzun dugu, bere pilotakadak ez baitu txapatik gorako biderik egin. Bana, hor gaizto jarri du Alejandrak, eta meritu guztia ari aitortu behar zaio. Bai, Alejandran kasun oso bizi ateatzen zaio pilota eskutik ez, hor azpiazpitik eta oso bizi ibiltzen du normalen pilota, eta horrela min egiten da, hor azpitik etortzen den pilota oikei, ustea kosta egiten delako ez. Eta Maria ezkerra izateak ere aukera izango, eta Mariaren aukera izango da zabalik, ezkerra denez ezker zeharrarekin min egitekoa. Bai, horre aurren geixo igual kostatzen zaio, normalen batzeko kuadrotatik erosogo ibiltzen delako, baina ikusi azkeneko partidutan bere tokie hartzen nahi dela pixkanaka, eta ikusko du ez, gaur asmatzea badauken. Ez ezagunan zatzelaria da, jerak esan dezala, eta aurrean ez dago, atzean jokatzera bezain beste ohituta, baina ere aurreko bi partidetan hartu du bere lekua, beste bikote baten ordezko lanetan aritu zen agoitzen, eta Tolosan bikote honekin berarekin jardun behar izan zuen, eta pixkanaka badirudi hartzen ari dela bere lekua aurreko kuadroetan, eta horra Mariaren erasokortasunaren lehen adibide garbia ezker zeharra aipatu dugu, baliabide eraginkorra duela eta min egiteko aprobetxatu hori duela, eta horixe bera egin du kasu honetan, atzeraka etorri eta pilota indarrandiarekin zabalaldera ireki, eta alaxe lortu du tantoa. Benetan ikaragarria izan da, eman dio ona baia, eta zer nola zabaleratu den, hain denbora tarte laburrean. Bai, hori da ongi ikendun jokaldi ez, bipareta baino hobea dauke hor azpiazpitik bere posturen hor luze zabaltze hori, abiadura hundi eman dio, eta hor olatzek defentsa
ona izaten du normale, baina pasa indo, ez, pilotaka da horrekin. Lehen ere saiatu da, baina gainera etorri zaio pilota eta azkenean kantxaren erdialdean bertan lagadu eta horrek eman dio gero aukera olatzi min egiteko, naiz eta Alejandra prest izan, ark ere pilota zabal alderantz bideratzeko eta orain azpitik saiatu da jokaldi egiten, baina dejada alegin hori ere ustela izan da, txapazpira joan zaio. Bai, aurrekoan ongi atera zaio horrekin konfiantza hartzen duzu ez, eta saiatzen zaba jokaldi hoitan geixo animatzen, eta nik uste, oain ere intentzioa ona zeukela, baina txapazpira alde indio. Eta batzuetan teknik aldetik alako jokaldiak ere bihurriak izan daitezke, betik zabaltzeak, beti dakarrelako aukera hori gurpil handiago eman behar zaio, eta pilota kontrolatu ere egin behar da. Alakoetan. Eta hor azpi-azpitik heldu zen pilota hori ez. Bina beraz markagailuan eta beste tanto bat jokoan, atzelariak orain arte lanean, zertxo bait gainera etorri zaio Alejandrari, baina edarki jaso du eta gero berriz ere, atzetik aurrerako bidea eginda, pilota atzeratu du. Maia Bertizek lautarditik sartuko da Sumildarra, kantxaren erdialdera ezkerra sartuko da Maria Crespo aurrera tornaia, eta luze biterditik, lautardi ingurura bostetarditik ezkerrez Alejandrak jaso, baina ez din olatzi aukera kendu, kantxaren erdian utzi du Mariak atzeratu ezkerrez. Aurrera tornaia biterditik luze, abiadura handian, lautardi ingurura bost eta laurdenetik ongi jaso du Alejandrak. Herriz ere luze beste zafraldi dotore bat Maiak, eta indar handian aterea baita Alejandrarena ere, eta gero hor nahiak jo du eta horrien arteko komunikazioak utxe egin du, pentsatuko zuen behar bada Alejandrak Maria abiatuko zela eta gauza bera Mariak Alejandrari buruz ere, baina hor ez dute behar bezala ulertzarik izan, bientzako pilota izan zitekeen eta azkenerako ez bataren zatez bestean entzatu. Bai, hor kontu izan dare bai ezkerra dela Maria eta tokie behar dizaten dula ez, eta olatze horre ia parentzeukela, eta egokigo egualtzen Alejandrantzat, baina hor ez die elkar ongi ulertu. Maia nagusian leire galean horren inguruan aipatu dugu hori behin, baina gehiagotan ezkerrak beti behar du, toki handixeagoa kolpaketa prestatzeko eta batzuetan aurkariak ere ez du jakiten, zenbat beharko duen eta nondik sartu beharko duen, eta kasu honetan nik uste horixe pasatzaiola, olatz gainean izateak utzi duela jokoz kanpo orain ere atzeraka etorri da, baina olatz ere gertu zuen, eta behar bada ark zapuztu dio zertxo bait pilota ikusteko aukera. Bai, eta abiaduraz zetorrela pilota hori ere ez, azkenen horranka pixkoat moitu beharren dago Maria, atzea pauso bat eman, eta gero hor indar pixkoat biltzeko hanketan ez, oso aurretik jokatzen nahi da eta eskue bakarrik luzatuz eta zaila da abiaduran ibiltzen denen pilota hankako indar hori galtzen dene. Eta hor kantxaren erdialdetik gainera moztu dion pilota hori ederra izan da, Maia Bertizena. Bai, abiaduraz eta ongi etxitakoa ez, eta guain gorrikoa galtzaile xamar, eta hor igual pixkoak elditu eta elkarrekin hitzein da atxeden itxo bat hartzako meni ez. Eta lehen Nahiaren eta Mariaren ezaugarriak aipatzen ibili garenean beste pilotarietako bat aipatu gabe utzi dugu, olatz insausti, sake bizia duena eta oraintxe hasi da sakeari etekin janteratzen, sake gaiztoa jarri dio Alejandra Perezi eta berriz ere ikusten astu nahiko duela, orain ere gainera etorri baitzaio sakea. Bai, bikote indartxo osatzen du eta horregatik daude ere azkenen finalen ez, bikote ona osatu due, bike berea ematen duenen, bikote arriskutsue da, eta ikusten da ez, arrisku hori badaola. Eta finalera begira ere, ea zer nolako partida irteten den, atzelari oso seguru bi, Naia eta Alize, eta aurrean ere sakatzaile finak, Marta zein Olatz, eta gainera jokaldiak bukatzeko abildade berezia dutenak, biak ala biak. Bai, egia daina da igual, guain arte Marta bere abiadurakin eta jokaldikin diferentzitsua markatzen nahi dela ez, eta hor ikusi beharko da joko horren aurren, olatzeketan da nahiak ze defentsa erakusten duen. Hori da, Martak hautsi du behar bada aurreko partidetan abiaduraren poderioz markagailua Gomez Sagardui bikotearen aldera, baina finala beti izaten da kontu ezberdina ez da ligaxeko partida ez da finalerdia, finalean bikote guztiek nahi izaten dute irabazi eta hor zarnolako tentsio eta urduritasuna den ere kontuan hartu beharreko aldagaia izango da eta behar bada hor atzelariengan izango da gakoa, baina utz ditzagun kontu horiek biharko aurkezpenetarako jaialdiaren ondoren bihar finalen aurkezpen egingo baitugu Miarritzen eta zentra gaitezen bete-betean hemendik aurrera tanto honen kontaketan eta baita
Partida ematen ari zaigun hartan ere. Olatz sartuko da, azkenean ezkerreratu zaio, baina ongi moldatu da pilota eramateko. Ezker zeharra, ezker paretatik nola edo ala pilota aterasmotan Alejandra, gero Crespo bildu du eta hor pilota erori egin zaio nahiari, ez dakit horre jokaldi saiakera bat egiten ez ote den hasi, baina azkenean erabat joan zaio behera pilota. Bai, aukerakoa zeukenez, nik hor pentsatzet gauz pare bat etorri izan zaizkiola burura, eta askotan gertatzen dena ez, bi gauz etorri burura eta azkenen txapazpira bota, eta hori askotan gertatzen zaio ez. Oso aurrean zen eta Mariak tokia galdua zuen aurrealdean, edo berea duen aurrealdeko jokalekuan defentsarako, eta behar bada zabalera botan nahi izango zuen dejada, eta indarrez moztu aurrekoetan egin duen bezala. Bai, intentzio txarren bat pilota horrek bazun ez, baina egia da eskun ez dula bat ere sartu eta aukera ona galdu dula. Eta lakoetan zirte azkar egin behar denez, konturatzerako batzuetan pilota goian barik behan izaten da, eta horixe pasa zaio azkenean, azken nahi aberti zen azken pilotaka da horri. Beste tanto bat jokoan Olatzek utzi du txokoan bertan, gero Alejandrak zabaldu du, Olatz sartu da eskuinez eta baita Maria ere. Eta gero luze Maiak zabal aldera. Alejandrari horrika egin arazteko asmoarekin, gero edarki bildu du ezker paretaren ingurura Errioxarrak, oraingoan berak jaitsi. Olatzek gero luze bat eterditik lauter dira gainera etorri zaio Alejandrari, baina ongi jaso du. Okaldia txokoan Olatzek. Mariak jaso eta zabaleratu, Olatzek bildu. Eta gaizto jarri. Ongi Alejandrak luze pilota ireki eta bere buruari denbora eman, gero etorzekieken lanerako prestatzen hasite zen, eta hor pilota jaitsi du Olatzek eta txapapera joan zaio, etzen aukera txarra aurrealdetik atzera eginda pilota mozteko, baina gorago behartzuen pilotak da horrek gainean izango zen. Bai, jokaldi bezala, hor etzen aukera txarra jestea pilota, eta gainea hor pixkat eskubira moztuta, hor Mariak arazoak eguko zitunez, eskubikin. Beti zailtasun gehixo izaten dulako, baina txapara alde indio. Aulkitik esaten ari zaizkio Olatzi jarraitzeko, alakoetan batzuetan sartzen baldin bazara eta akatzen bat pilatzen baldin baduzu arrisku ere bada partidatik irtetekoa, baina oso hasieran pilatu du lehen akatsa, eta ez dut uste horrek beldurtu behar duenik, hemendik aurrera zer nolako joko moldea duen ikusita sartuko baita gehiagotan alduela Mariari minegin asmotan. Bai, hala da, azkenen ikusten da hor abiaduraken ibiltzen duen aurren nagusitu datekela ez, eta hortik bide hortatik atera dezakea partidu aurrera. Eta behar bada lauretan orain arte zamatuen jokatzen ari dena Alejandra dan ikuste pilotaren bat etorri zaio gainera, eta lan egin erazten ari zaizkio aurkariak. Bai, ni Alejandran txapelketa esango nuke gustatzen ari zaite ez, partiduz partidu ez, nahiko hor duda batzukin hasi zen, gehixio faiatzen zuen, eta nik uste guain sartuta da hola erabat txapelketan, gero eta sendotasun gehiokin jokatzen dula, eta gero bibeso oso onak dauzke ez. Asko ematen dio pilotari, eta bakarra jotzaiei batzutan gertatzen zaiena ez, eman behar hortan utxeite gehixio pilatzen dituela, baina hori pixkoa kontrolatzen duen momentun nik uste Alejandran atzelari handi bat bada hola ez. Hala da, behar bada gehiegitan joaten da, gehiegi ematera eta pilota luze arrotzera, eta batzuetan kontrolak ere garrantzia izan dezake, pilota norabideratzeak partidan edo tantoan jarraitzeko aukera eman diezaiokelako bikotetako bati. Orain gora joan zaio nahi abertizi, eta partidan lehen aldiz jarri dira aurretik Crespo eta Perez, baina txapelketa onari da osatzen Alejandrak, aurra maituko dute eurek ligaska aurrerako biderik ezin izango baitute egin. Baina bi urteotako progresioan gorakada nabarmena egin du atzelari Errioxarrak, eta nik uste hala jarraituz gero aukera izango duela gora egiteko datozen urteetan ere. Bai, nik berdin pentsatzet ez, horre, ongi internatzen segitzen bado, esku laguntzen badio eta hori sanduna ez, golpe horrekin pixka kontrolatzen hasten bada oso bi esku bixi, eta gero defentsalan honeko pilotari ere bada ez, eta nik uste doai aldetik horreko goi mailan jokatzeko doaiek dauzkela. Eta aurrealdean aritzea eta jokoan hastea gustatzen zaio lehen da bizte pilota bien tartera bildu, eta ezker paretak zertxo bait lagunduta gaizto jarri aurkariei, eta gero
pilota defentsako hori eraman dutenean, aurrera etorri eta erabakitasun handiz, txoko aldetik zabalera egin du dejada, eta azkenerako alaxe lortu dute kantoa urdinek, ero defentsa lana egin arazi dietenean ezin izan baitute behar bezalakorik egin Mariak eta Alejandrak. Seina markagailuan eta orain bote txarra egin dio pilotak Olatzi gainera etorri baitzaio, Maiak arrotzeko aukera izan du, aurreraino etorri da, eta gozo jo du, bitarditik, 5 eta 4 den ingurura txoste egin dio pilotak Alejandrari, baina ongi eraman du, eta gero berriz ere, 3 tarditik 4 den ingurura luze jarri du pilota, Maiak berak, Perezek jaso, eta fronti sardikoa orain, indarrandian, baina behar bada altuera txikiagoan bideratua Maiak, Olatz sartu da atzelariari laguntzearren, Alejandraren jokaldia, pilota gaiztoa ipini duena eta azkenerako tantoa bikote gorriarentzat jaisten edarki daki eta aurrez beste behin egin du jokaldi horixe bera eta baita orain ere oso urrundik jaistea gainera arriskua badu, baina honek azertutxo bat ere izan dezake azken unen arte gordetzen baitu golpea eta alakoetan aurkaria desaktiba daiteke, ezpaitakizu nora egingo duen jokaldia, zer egingo duen, luza jarri edo eta pilota moztu. Eta oso egiten du gaina, ez? Ez esan duen bakarrik matea mugatzen, ez? Horra aurrea hurbiltzen denene mozten badaki, zabalea botatzen bai, dejada matiken ikusi dio, orduan, hortarako ere nahiko deserosoa egiten da bere kontra jokatzea, eta, momentuz buelta ematearen lortu du, ez? 7-6 markagailun jarriz, eta, partidu irekie eta polite guzteko. Aurrez zalantza egin dute Olatzak eta Nahiak aurkira joango, ez joango, baina orain Olatzek berak erabaki du partida geratzea, eta atxeden pixka bat hartzea atxeden setean, partida konturatzerako bestalde jarri baitzaie, gainera etorri zaizkie, pasa ere egin dituzte behin, gero neutralizatu dute, zekartzen desabantaia, eta orain berriz ere Alejandraren jokaldiarekin, jarri dira bigarren ez aurretik Maria eta biak markagailuan. Bai, atzetik hasi die, ematentzun pixka gehiago kostatu zaioala partidu sartzea, baina Alejandra oso ongi da pilotan, Mariak Alejandran laguntza horrekin gauzeke txukun iten, eta bikote urdinei zalantza batzuk sorrarazten, ez? Eta aldatzen ari da partidaren dinamika pixkanaka, zalantzak sorrarazi dizkiete, hori izan da orain Olatz aurkiraino eraman duena, lehen ere izan dute zalantza, etenaldia eskatuko ez eskatuko ibili baitira kinkan, baina orain berriz ere partida etetea erabaki dute eta berak eskatu dio atzelariari lasaitasuna, oraindik partida luzea baitago aurretik. Oraindik partidu hasieran dago, ez? Egia da oso estudi joala markagailua, baina hasi besteik ez dielein, eta hor Nahia suerte txarrakin ebai, ez? Eskun ongi sartutako bi pilota izan ditu, baina goiko txapa bete-beten jo duena. Hala da, lehen ere arrotzera joan da eta ongi arrotu du, eskuan behar bezala sartu zaion pilota izan da, eta honetan ere gauza bera pasa zaio, arrotzeko helburuarekin luze jarri, pilotari altuera eman, baina azkenerako goiko txaparen hotxak sesatu du bere akatsa 8 eta 6 eta behar bada aurrelariaren gana aipatu dugun horrek ere balio digu atzelariaren ezaugarriak aipatzerako garaian, pare bat pilota galtzeak, norbere buruarekiko konfiantza galtzea ere ekar dezake eta behar bada orain deserosoago, arrotzean bere helbururik lortu gabe segi behar duelako pilotan Nahia izango da. Hor utxe egite batzuk pilatu ditu, ez? Eta, azkenen horrek beti zalantza batzuk sortzen dizkio, baina horrek ikusten da aurren Olatzek mina hundi indezakela, ez? Jokoan sartzen denen eta bintzat horre intentzioakin jokaldin bat iken dunen, irabazteko asko dauke Olatzek, eta nik uste hortaz edo konturatuko dela, ez? Berak daukela hor pixko bat ritmori aldatzeko gako hori, eta aldatzen lortzen donen, mina egiten dula. Azken tanton eta zaipa ezagun, jokaldia etzela bat ere erraza, oso atzetik sartu behar izan du, baina edarki bildu du ezkerparetara, eta gainera gaizto jarri dio Mariari, ezin izan baitu jaso. Hor dejada bat, nahiko ongi botatakoa, Mariari behar bezala atera etzaiona, ez? Goin antzeko jokaldia izan da, goin abiadura gehiokin, eta hor zailtasun gehiago defentsa lanen aritzeko.
Ege da hor Alejandra berak ere igual eskatu ezkeo atzetik aurrea pilotoik errexagoak izaten dilako eramateko. Baina indarrandian moztu du, aurrez ere abiadurak utzi ditu jokoz kanpo eta behar bada defentsarako horrek sortu dizkie estuasunak horriei eta nik uste saiatuko dela ahalik eta gehien Mariaren eskuina bilatzen eta saketik min egiten ere bai, orain ere sake gaizto jarri baiti ezkerparetara Alejandra Perez du. Ba, irutik aidie sakatzen ez, eta pixkat indarradunak eta abiadurakin sakatzen dunak mina hundi egiten du ez, Martan kasun berdine gertatzen da eta olatzen kasun ere bai ez, horre azpi-azpitik sakatzen du eta ezkerparetan osongi sartzen du esake hori eta mina egitea lortu ez. Eta nola batak ala besteak indartxu darabilde pilota, eta indarrak ere zer esana du kirol honetan. Ba, dut gabe, indarrak beti diferentzie markatzen du ongi erabiltzen den momentutik ez. Martarena behar bada, Martaren ezaugarrikako hori izan da, txapelketa guztian zehar, bihar ikusiko dugu zer egiteko gaiden miarritzen, baina han ere pilotaleku bizia izaki saiatuko da gogotik aurkariei lan egin arazten eta baita nekeak sortzen ere. Nahi hasi da jaisten, baina berriz ere txapa aurkitu du parean. Ez zuen aukera txarra hor Maria oso aurrean baitzen eta jokaldi horrek aurretik atzerako bidea egin araziko ziokeelako eta Alejandra ere urruntzen, baina berriz ere txapa eta jada 3 baditu, 2 luze arrotzera joan denean galduak eta beste bat jokaldi egiten hasi denean txapara joan dakoa. Bai, ongi indako jokaldek izan diere bai, eta gero gora eskun sartutakoak bai, bakarra, bueno, suerteare behar izaten dela, eta kasu honetan ja 3 txapara badamazki ez, eta hori markagailun aldea izatetik, berriz pare-paren joatea. Eta hori ez da beste akats bat ere badu, 4 ditu orotara galdutako pilotak eta batzuetan esan dugu horrek burulanean ere izan dezakeela eragina, baina bikote gisa ongi uztartzen dira Olatz eta Maria eta behar badalen Olatz eta Naia Barka eta behar badalen egin dion bezala keinoren bat egin beharko dio Olatzek lasai egon eta partidan zentratuta jarrai dezan. Bai, hortxe daude ez, bete-beten oso irekie momentu hontan eta bueno, lanen segi beharreko partidu. Pilota gaiztoa ezkerparetara jarri aurrekoa Maria, gero txokoan bertan bere tokitik atera nahi izan du Olatz, Olatzek berak txokoan utzi du, bipareta gero azpi-azpitik Alejandrak eta tantoa lortu du, txokotik zabalera abiatzeko denbora eman dio Olatzi, baina hor bebetik zabalera jokaldia egitera barik defentsara joan da eta oso gaiztoa izan da Alejandraren jokaldia. Bipareta ona izan da ez, azpi-azpitik indako jokaldia abiaduraz eta Olatzek gutxigatik eraman ez duna ez, hor, bueno, eraman do, baina zabaleko arreston kanpora joan zaio. Bai biltzerik ez du izan, bipareta hori Olatzek eta batzuetan azpitik joateak ere lan handiagoa ematen dio defentsan ari den pilotariari eta nik uste behar bada azpitik joateak emango ziola tanto Alejandrari, naiz eta bipareta teknikaldetik bikain jarria izan den. Bai, hor ongindako jokaldie. 10 eta 9 berriz jarri dira beraz berdinketatik bueltan aurretik Maria eta Alejandra eta partida zabalik dago. Zabalaldea zaintzezan agindu dio Alejandrak Mariari, nahiak jokaldia egingo tezuen beldurrez, oraingoan ezkerretik ezkerrera luze joan berrean zabalaldera jotzea erabaki du, Alejandra mugiarazi eta berriz ere atzelaria dantzan ibili nahi du Olatzek berak ere luze Alejandrak eta azkenerako goiko txaparekin bate egin omen du Jon Uriaren arabera, guk txapa hotxik ez dugu entzun, behar bada entzun gadioak jantzita izateak horretan ere ez du askorik lagunduko, baina hots garbirik atera ez badu ere, Uriak garbi ikusi du goian izan dela. Bai, nik uste txapan izan dela, hemen errepikapenen ere ikusi duen bezala, eta gaur suerte gabe dabiltze ez, hor goiko losa bilatzen duen bakoitzen txapa bete-beten jotzen, eta bueno, momentuz hoxe, nahiak bazitxun bizpairu botata, guain Alejandrak lehenengo ere goiko txapara. Antonekin helduko da bikoteetako bat lanerdietara, sake gaiztoa Olatzek, bikainera mana, ezkerparetak utzi dion zirrikitutik Alejandrak, gero txokoan bertan luza jarri du Mariak eta are luzeago eta atzerago nahiak eta badazpada goiko koltsoia zaindu du, gora joango zitzaiolako beldurrez eta
Atzelari aurkariak aurkitu du berriz ere goiko koltsoia, ematera joan da eta batzuetan hori aipatu dugu, ematera joan zalea dela Alejandra, eta behar bada hori pasako zitzaion orain ere, luze arrotzera joan eta konturatzerako arro egilarri. Bai, hor gorputz eta anima joan delako ez, ematea hor eskun bete-beten sartu do, eta goiko lona hori bete-beten ez, hori azkenen esan duna, asko ematea pilotari asko askatzea gustatzen zaio, baina batzutan kontrol pixkoa falta zaiola ez. Eta atzetik ari da lan handia egiten, olatzen sakei erantzuteko sasoian, aurreko ere gaiztoa izan da eta jaso du, eta baita hau ere ez da bat ere ona izan, baiz eta Alejandra gainean jartzeko aukera izan. Alejandrak berak joko du orain, luze gantxaren erdialderan ikuste aurkariei zabalean jokalde egingo zuen pentsarazi ere egin diela, oraingoan hasi da urrundik egiten, baina berriz ere txapazpiaren goiko ertzera joan zaio, halakoetan indarra ez ezik kontrola ere behar izaten da eta oso urrunetik egiteak batzuetan zehaztasunari dagokionez ez du laguntza handirik ematen. Bai, ala da, azkenen patxada pixka falta igual ez, horre ongi aizen jokatzen, berak badakire bai ez, ongi mugitzen duen pilota mine egiten dula, baina guen bizpairu utxe egitekin markagaiun alde txori lortu du bikote urdinek ez, beraiek tantoik egin gabe azkenen. Eta patxada ipatu duzula jera, nik uste hartuko dutela, denboraren poderioz oso gazteak dira, 14 urte besterik ez ditu Mariak, 16 urte dituzte Alejandrak eta Olatzek, eta 15 urtekoa da gainerako hiruren tartean, adinez tartean dagoena Naia Bertiz eta halako partidak jokatzeak eta halako egun batean aritu behar izateak ere ez du lagunduko, behar bada ez du partidarik borobilena ere ari gara, kontu polit batzuk ikusten, jokaldi aukera garbi batzuetan ari dira, asmatzen Olatz eta Maria, baina behar bada beste tranquiltasun bat beharko luke partidak, alere kontuan hartu beharrekoa egoera zein den, hau ligaxka da eta hemen ezer ez dago jokoan esan dugu bikoteak zehaztuta daudela eta beraz Olatzek eta Naiak galduta ere ez dute datorren asteko finalean ez izateko inolako arriskurik, baina finalerdi baten aurretik jokatzeak beti sortzen du alako zirrara berezik eta nik uste behar bada horren ondorio ere izango dela alako presioarekin eta hain azkartuta jokatzen aritzea, lau pilotari hauen kasuan. Bai, baina ongi ere pilotan ez, azkenen dena testu inguru guztiak kontun hartuta gauze politiek ere ikusten nahi eta bakoitzere bere maila erakusten nahi da ez. Berriz ere indartxu zabaldu du Mariak, ongi bildu du zabalaldetik Olatzek eta gero nik uste hor berriz ere bien arteko komunikazioak utxe egin duela. Maria zabaletik erdialdera etortzen hasia zen eta pilotatik urtzen eta atzetik aurrerako bidea egin du Alejandrak, gainean zuen Maria eta behar bada besoa gehiegi libratzen ere horrek ez dio utzi eta azkenean ezin izan du behar bezala jo. Bai, zalantza momentu igual nahikoa izan da pixka besorik uzkurtzeko ez, hor presteon. Maria bera, gero Alejandrak ematea erakido zuloare ikusi dazken momentu hor txokoan, baina hor ez du jokaldi behar bezala egin. Baina nik uste hor luz ematera joango zela eta Maria ikusi duenen agian urduritu dela eta horrek uzkurraraziko ziola besoa Alejandrari luze eman di orain irutorditik toki berera. Naia Bertiz ongi jaso du eta pilota ezkerrean sartu gainera ederki atera du Alejandrak eta bere buruari denbora eman gero Mariak jokaldia ezin izan du behar bezala kontrolatu hor azpi-azpidik hanketara jokatu dio Naiak Mariari eta defentsa lan handia izaten da hori egin beharrekoa ez du lortu. Pilota gainean jartzea Mariak. Hankageldin eman diolako ez, partidu hasieran izan ditu pilota pare bat gauze bera gertatu zaiona ez, pixkat hanketa jokatuz eta hor hankageldin jo behar hortan bazaie da ez, eskun pilota sartzea eta goingoan ere horrapatu dio ez, pixkat hankageldin eta hankatara jokatuz. Eta nik uste orain lehen Olatzi eta Naiari pasazaiena ari zaiola bikote gorriari burutik pasatzen, zalantza sortu diete eta behar bada Alejandrak egin dituen azken 3 akatsen ondorioz ez da izango konfiantza bete-betean bere buruarekin eta behar bada garaia ere bazuten partidaeten eta jokoa lasaitzen ahalegintzekoa. Bai, ez, horre pixko bat beti aholkularin aholku batzuk aitzea garrantzitsua izaten da ez, pixko partidun sartzeko, hor Marian atia ikusten du kasu hontan,
Eta ipagarri ere bada ez du komentarioekin botilleron ingurun askotan, baina zenbat atxe ibiltzen dien botillero lanetan ez, hori seinale konfiantza handia izaten duela beraien alabangan, alabak aitxengan bai, eta normalen ulkitan aitxe asko ikusten nahi ga ez. Hala da aurrean eta atzean entrenatzailea izaten dute, entrenatzaile ez ezik batzuk pilota klubetako arduradunak ere badira eta haiek ezagutzen dute ondoen jokatzen ari dena eta botilleroaren figura ere garrantzitsua da hor Mariaren aita dago, baina txapelketa honetan zehar ere beste asko ikusi ditugu aulkian eta horrek ere behar du aipamena eta hau familia bat dela askotan aipatu ohi dugu eta gaur ere hemen diren pilotari guztiak guraso biekin etorri dira eta horrek ere konfiantza emango du. Haiek ere jakingo baitute gora eta bera zenbat kilometro egin behar izan dituzten alabekin laguntzaile lanetan, gaur hemen jokatu eta biharran egokitzen baldin bazaie Euskal Herriaren beste puntan. Bai, hala da, eta beharrezkoa ez, gu bestela momentu honetan erdik ez ginen pilotarik izanen ez, azkenen gurasoen babes laguntza hori ezinbestekoa da eta gero, alde batetik bestera kilometro asko egin beharra dau, sinistu beharra dare alabak duen afizio hortan eta oso garrantzitsua da beraien papera ez. Eta afizioari da pixkanaga batzuentzat ofizio izaten eta beste batzuentzat Mariaren kasu izan daiteke hori esate baterako, bide erakusle eta hain gaztea izan da, laukoteko gazteena bera baita, 14 urterekin ados pilotaren eskolatik gorako jauzia emateko, berez esan dugu eta txapelketa hau jarraitu baduzue, jakingo duzue, Malen La Madridena dela txapelketan titularraren lekua, baina azkenean eskuetako arazoak direla medio ez Tolosan eta gaur bertan ere ezin izan du hemen Malenek jokatu eta atzetik aurrera zuek abendutik izan duzue konfiantza Mariarengan, ark nahia bertiz ordezkatu zuen orduan atzeko kuadroetan Sopuertan, Agoitzen ere atzelari aritu zen eta orain azken bi partidak aurrelari ari da jokatzen, baina horrek erakusten du azpitik, Kortesko eskolatik ero ados pilotaren eskolara datorrenean aste birik behin badagoela maila eta pixkanaga harrobiak sendotzeko bidea baduela eta pilotariren batzuek egin dutela. Jada betik gorako jauzi hori kualitatiboa ez ezik, kuantitatiboa ere badena, lana ondo egiten ari zareten seinale, jera. Eta horrekin oso pozik gaude ez, azkenen gu badakiu honek funtzionatzeko atzetik pilotari asko sortu beharra diela ez, eta lan hortan buru belarri gabiltze eta emaitzek ematen nahi da ez, ikusko du baina luzerako emaitzek diere, azkenen guainik pilota eskolan ditun aur asko eta asko oso aur txikik dielako, baina behintzat pozgarri da ez, hainbeste aur pilotan jokatzen ikustea. Eta orain ere txaparen goiko ertzera joan zaio pilota nahia bertiz zabaltzen hasi denean, hor berriz ere jokaldi gaiztoren bat egitea izango zuen xede, baina kantxaren erdialdean txaparen goiko ertza jo du bere kolpaketa aleginak, 13 eta 14 eta behar bada orain lauretan urdurien berariko da jokatzen, gauzak ez zaizkiolako nahi bezala atera orain arte azken txapa horien ondorioz. Azkenen suerte gabe da bie, azkenen ez die gaizki botatako jokaldik edo eskun sartu gabeko pilota asko izan, baina txapakin borrokan da bie eta horrek batzutan buru konfiantza hortarako ez da asko laguntzen ez. Eta pilotari gazteak eta eskola gaibatu ditugu eta gaurko beste irudi batek balio du azpitik zen nolako lana dagoen adierazteko ere, zale gazte asko da eta behar bada hemendik aurrera ere zale gehiago izango dituzue eskoletan jarraika gaurkoa ikusita behar bada bakarren bati ere biztu dakiokelako pilotan aritzeko aukera. Eta polite da ez, azkenen beraiek ikusi behar du ere batez emakumen pilota, egunero ikusten den zerbait olako txapelketa bat, olako mailako pilotarik kantxan eta ikustea eta gozatzea ez, maila ematen dela, pilotan jokatu nahi dunak badula bide hori irekita eta gero eta gehiago animatzea garrantzitsua da ez. Eta eskolak ere badituzu eta horiek zabalik dira, pilotan hasi nahiko lukeen edo zeinentzat eta ez da seinale txarra, 14 berdintzea lortu dute
Gorriak markagailuan 14 eta 11 izan dira, 14 eta 10 izan dira aurretik orain urrengo markagailuan Olatzetan Naia eta 11 eta 14tik 14nako honetara arteko tanto guztiak elgarren saidan pilatu dituzte Mariak eta Alejandrak. Eta bigarrenez, bazuten garaia behar bada berriz ere, lehen Mariaz eta Alejandraz esandako ari jarraiki Olatzek eta Naiak etenaldia eskatzeko ere, behar bada lasaitu eta partidaren azken txampa izan daiteken ari oraindik 22garrena urrun izan arren beste aldarte bat ezekiteko. Bai, alaxe da ez, bete-beteko partidun, 14, 22 dena zabalik, eta ikusten dare lau pilotarik, naiz eta jokoan finalerako txartel hori ez egon, irazi nahi duela ez, tentsioaren abaritzen zaioa. Baina Olatz eta Naiarentzat gaur irabaztea garrantzitsua izan daiteke, garaipenarekin beti beste sentsazio batzuekin joan ohi delako pilotaria final handi horretara eta horretarako ari dira borrokan, finalerako txartela aurrez lortu bazuten, baina gaur beste sentsazio on batzuekin ligasari amaiera ematea ere garrantzitsua da eurentzat. Bai, konfidantzari behide gaur garaipena lortzen badue, horrek labriterako biden asko lagunduko dioa, eta horren bilatera izan dira gaurkoan ez. Eta atzelariak ez da biltza bat ere suerteko goiko eta beheko txapekin. Lehen beste pilota zenbait joan zaio Alejandrari goiko txapara edo eta goiko koltsoira, eta orain bertan ere bai, eta ara gero sake hartu bezain pronto Olatzek zer nolako sake bihurri egin duen, azpitik atera du aurreko beste batzuetan egin bezala, eta ezkerparetan txoste egin dio pilotak Alejandrari, baina txoste egin ez balio ere, ez zituzken lan errazak izango eramaterako garaian, sake asko nahastu ditu aurkariak Olatzek, eta gaur ezaugarri horri dagokionez, ari da bete-betean asmatzen. Bai, abiadura hundi eta lauterdiko sake perfecto batzuk egiten nahi delako ez, eta hori Alejandra beste batzutan oso ongi ari dela errestoan. Eta sake gaizto asko eraman ditu Alejandrak, horrezker paretak tarteriki hautzi gabe eskuin edo ezkerra sartu eta aurrez beste lau jarri ditu aurreko tantoetan, kasu honetan honi ezin izan dio behar bezalako erantzunik eman, eta gero Naiak ezkerrera ere edarki biltzen daki, eta kasu honetan piridaka barrura sartu da, ezker paretaren koskaren batera sartu da, eta Alejandrak beste den ez du eramaterik izan, eta orain jokoz kanpo eta lan handiagoarekin, lan are handiagoarekin Alejandra ari dira jartzen, eta horrek sartzeko eta jokaldiak egiteko aukerak asko murriztu dizkio Maria Crespori. Bai, guain, abiadura bizitxegoan debilke pilota, eta saketik pixka nagusitzen den hortan, tantutxo batzuk itea segida lortu doa, ez? Eta ikusi dugu txapelketa guztian zehar behar bada Olatzengan ez da Martarengan bezain nabarmena izan sakeari ateratako etekina, baina gaur ere ikusten ari gara sake hartuta bolada luzeak egin dizaketela. Eta hauxe da horren adibide, 14nekotik 18garrenera, lautanto segidan eginda etorri baitira 22garrenerako bidean. Bai, igual egia da datorren urterei behi da pixkat hori aztertu beharko litzekela ez, saketik nik uste hauek ere gai diela ja lauetik sakatzeko, irutik sakatzen baldin badu mina hundi egiten duelako ez. Batez ere abiadura daukean pilotarik eta iaz ere ikusi zen oroitzen naiz aizanen kasun eta saketik mina hundi egiten zuela ez, irutik abiadura hundi ematen zaio pilotari eta baliteke pixkat hori berdintze aldea igual promozio mailakoak ere lautik hiru sakatzen ari daitezkela ez. Aizan Ibarrola aipatu duzu, ura ez da bila urtengo txapelketan eta ez da aritu, baina bizia du eta zitalak jarri ditu gainera ezker paretaren ingurura, eta baita Olatzek eta Martak ere eta behar badori zuen barne antolakuntzako kontuak izanagatik izan daiteke aukera polita, lautik ateratzeko, lautik sakatzen hasteko aukera, behar bada berritzailea ere izango da batzuentzat, promozio mailan beti izan baitugu irudipen hori atzea gotik, aurrera gotik ari behar direla sakean lehen maila baino, baina ikusten da maila badagoela eta emozio hori begira horrek behar bada txapelketa hobetu eta bikoteetan ere berdinketa kontuak ere ez ditzakeela behar bada. Bai, horrek oso beharko da pixkat promozio mailan ze pilotari jardungo duen eta horren arabera pixkat eraki hartu ez. Egia da
batzuk hor daudela ez, lehen mailako, bigarren mailako tarte hortan, ordu hoik die kasi diferentzia handina markatzen duenak saketan, eta pixkate da hon parte hartzen arabera hori aurre ikusi eta aliketa erakioen hartu ez. Aurrez Zabalean egindako dejadarekin lortu dute 19. gorri, 19. urdinek, eta orain sakea luze jarrita 20. lortu berri dute, 20 eta 14, eta erdi-erdikoa zen, baina hankageldien jo behar izan du, eta konturatzerako Alejandrari gainera etorri zaio, gainera etorri zaio. Bai, oain mine indu ez, abiadura gaixokin ibiliz, eta pixkat gorrik hor defentsalan hortan pixkat ezinen dabiltze, eta hola bat anto batzukitea lortu du ez. Eta aurreko saketan ez bezala oso bestela diardu orain saketan olatzek, luze xeago jarri du aurreko 19. eman diona, bigote urdinari 19. eman diona azken hau baino, baina ez da lauterdiko sake moldean ari ere. Eta horrek zalantzak sortuko dizkio, atzetik sakeari erantzun behar dionari. Bai, azkenen hori beti, zer ikusi izaten duen zaugarria izaten da, eta asko du ez, nola saitzen duen pilota. Eta nahia ere, emateaz gainera asko baztertzen ari da. Pilota lehen ere bere tokitik atera du Maria lehen da bizi, eta gero aurreko kuadroetan olatzi aukera sortu dio, ark jokaldi egin eta tantoa amaitzeko, eta alaxe lortu dute. Esan dugu, behin baino gehiagotan bigote gisa bigainari direla uztartzen, baina aurre zeinatze ezaugarri eta doai handiko pilotariak dira elkarrekin bigote horretan. Gera. Bai, guain abiadurakin ez, pixkoa konturatu dior saketik hasita mine egin dula eta gero hankata jokatu zere bai, eta hor zulotxoa irikitza lortu du ez. 21 eta 14 beraz, badator Olatzin Sausti bere azkenengo sake ateratzera, gaizto doa ezkerparetaren ingurura. Alejandrak eraman, baina aukera garbi utzi dio gero Olatzi ez da usartu jokaldirik egitera, eta gero luze jarri dio pilota ezkerrean. Alejandrak nahiari luze nahiak ere, eta konbrakantxetik ongi bildu. Alejandrak jokaldia Zabalera ejadaz nahiak eta alaxe bukatu du partida, 22 eta 14, eta behar bada bukaeran, berak izan du bere buruarengan konfiantzari gehien, eta berak hautsi du partida, Olatzek aurrean ondo lagunduta ibili bada ere partida guztian zehar. Da, igual horgakoa pixkate partidu erdin guru hortan oso berdin duzi joan ez, baina hor erdin Alejandrak utxeite batzuk pilatu hor bukatu nahi hortan bagora jontzaizkion pare bat, txapazpirare bota dituen beste bat, hor lau bat utxegite pilatuta urdinek alde txoa irike du eta gero sakea Olatzek hartuta 22 zuzen inoan die ez. Eta horretz gaina abiaduraz pilota ibilita hemen aurkaria imin egin diezaieketela ikusi dute eta horren bidetik lortu dute bizkanaka 14-agotik 22. erainoko bidea eta lan handi egin dute. Bai, azkenen aurnek konfiantza emango dioa ez, final horri begira, gogotxu joango die datorren asten labritea, eta ean ze gertatzen denez. Hor ja beste kontu bat izango da, finala da eta finalek beti sortzen dute, nahi ez da ere beste tentsio eta urduritasun berezi bat, eta hor barrutik hobeto joateak ere izan dezake zer esana, nahiz eta aurreko kuadroetan bereziki lan handia egingo duten sakeekin, Martzak eta Olatzeko bezala, eta horrek ez daituen noski, ez ustean harrapatuko inondik inora. Ez, azkenen badakie final gorra eukiko duela, Martak eta Alizek txapelketa ona induelako, baina finalen partidu batea izaten da, gauze gertatu iteke ez. Eta behar bada, atzetik ondo eusteak izan dezake partidako giltza. Bai, atzelarik lan eukiko du aurrelarin bizitasun horreri eusten, eta gero eustea lortzen badue, aurren gehiena asmatzen duen aurrelarik, 22ko bide hori itxeko aukerak eukiko itxo ez. Amaitu da lehen partida, estatistikak errepasa ditzagun azkar-azkar, Mariak tanto bakarra egin du irekita eta galdutako bat ere izan du, baina oroar partida ona jokatu du egindakoek hori islatzen ez badute ere. Alejandrak 5 pilota galdu ditu eta 4 egin, baina Zabalean eta Biparetaz eta beste 2 moztuta, Olatzek sakez 4 egin ditu eta Dejadaz eta moztuta beste 2 ere bai, horreta beraz 8 izan ditu. Eta galdutako bakarra izan du eta abiadura handian pilota ibiltzeak batzuetan hori du. Pilotaren bat galtzeko arriskua ere badakarrela horrek nahi gabe ere. Eta nahiak 5 pilota galdu ditu, gehienak goiko txapara edo goiko koltsoira joandakoak, eta horren beste egin ditu lagun moztuta, eta bukaera aldean azkena 22. Dejadaz egin duena. 40 minutu eta 28 segundo iraundu partidak, eta 22 eta 14 izan dazken emaitza
finalistentzat, Olatzin Saustirentzat eta Maia Bertizentzat, eta orain zuek ikusten ariko zareten bezala, atera dira berotzera bigarren partidan ariko diren lau pilotariak, batetik Maili Barrokal eta Amaia Arrasti ariko dira elastiko gorriarekin, eta urdinez aurkari Leire Oskoz eta Naro Agirre izango dituzte, eta hauek aurpegieran ezagun dute, aurpegierara begiratzea besterik ez dago. Partida hau garrantzitsua dela konturatzeko, hemen final handia gaur erabakitzen hasiko da, 22 egin behar da hartarako txartel bat lortuko bada, eta ikusten da, etorri direnean bezain lasai ez dagoela, lauretako inor, zurbil eta serio, Maili eta Naroa, eta baita Leire eta Maile ere, hemen puntu garrantzitsu bat dagoen seinale, aurrez egindako lanak ez du ezertarako balio, eta hemen dena karta bakarrera, 22 tantora jokatuko da gaur batetik eta bihar bestetik jera, eta horrek beti sortzen du alako tentsio berezi bat, eta gainera finalerdia izateak ere hori eskatzen ez du lagunduko. Bai, parrez ibiliga ez, hor gazteik aldetuta denak ez zaudela urduri esan du, orduan oian atanik esan du, bi bakarrik egongo ginela ez, zita garrantzitsu honen aurren ez, finalerdi batzuen aurren, baina bueno, egia da bat entxe hondiko partidu dela, eta bueno, lasai antxen etorri diela, baina guain koskile hori eukiko duela ez. Eta gainera aurrez egindako lanak behar bada erreferentziaren bat bidetik aurkitzeko balio diezaguke, baina atzetik aurrera etorri eta laugarren sailkatu direnek ere badute aukera hori, eta Maili eta Amaia lider izan badira, ez dira lasai izango hemen edozer gerta daitekelako partida bakarrera. Bai, hala da, bueno, ikusi da ez, txapelketa oso tasunen hartzen balin bada, zer esan eman duen bikote bat, Maili eta Amaiana izan da, batez Amaiak atzealden eman duen Maiangatik, eta bueno, horregatik bukatu zuen lehen liga fase hori lidertzan ez, baina egia da, partidu batea finalerdi baten, eta beraiek badakiela ez, beraien maila ematen balin baduen Aroak eta Leirek, ez dutu ditzakeala gauzek ez. Sakeak izango du behar bada, Mailiren sakeak izango du behar bada partidako giltzan, Aroa Agirre kargatuko dutela espero behar da, edo espero izateko da gutxienez. Leire ez da Maili bezain beste nabarmentzen den, saketik Maili bezain beste nabarmentzen den pilotari horietakoa, baina pilota baztertuta ere min egin dezake, eta behar bada aurreko kuadroetan, jokaldi zaleak badirenez, amorratua gainera Leire eta Maili, aurrean tikitaka biziare ikusiko dugu, eta datorren asteko finala hitz egiten hasi garenean bezala atzetik eusteak izango du partidako gakoa. Bai, ze pilota, bueno, ikusi du osko moitzen dula ez, bikote gorrik. Mailik asko ematen dio pilotari abiadura hundikin ateatzen zaio eskutatik, eta gero Amaiare oso sendo dabil atzealde hortan ez, eta defentsa lan handi ere erakutsi du bin arten, eta zai edababi zuloak bilatzea ez, bikote honen aurren. Eta beste ezaugarri garrantzitsu bat ere bai, finalerdia izatea gainera, gaur hemen Armaiek hartu duten itxura, halako zale emariaren aurrean jokatzeak ere poza emango du, eta noski horrek behar bada zertxo bait gehiago euskotuko ditu gaurko finalerdiko lau pilotariak dira. Bai, hala da ez, azkenen kantxa ateatzen zaren jendea Armaietatik beide ikuste horrek, presio estra bat sortzen dizo ez, eta beti ongi nahi izaten duzu, eta finalerdi izan da, eta finalerako txartela jokoan are gehiago ez. Ez da erabat bete, baina kantxako eserlekuen 3 laurden beteak dira, eta horrek beti ematen du bestelako postasun bat, nahiz eta tentsio ere horrek berekin ekarri zeharka. Hauxe beraz, gaurko bigarren partida, gaurko eguneko hitzordu nagusia, eta datorren asteko finalerako txartel bat banatuko duena, ondo dagizuen moduan, Gorriz Maili Barrokalek eta Amaia Arrastiak jokatuko dute, eta urdinez Leire Oskozek eta Naroa Agirrek egingo diete aurre, berehala gara partida garrantzizko honekin.
Arratsaldeon berriz ere pilotazaleok Atano hirugarrenetik eguneko bigarren partida itzordu garrantzitsua badatorkigu gainera. Gorriz Maili Barrokal eta Amaia Arrasti ariko dira Leire Oskozen eta Naro Agirren aurka lehen finalerdi honetan, eta lehen partidan egin dugun gizan, orain ere pilotariak aurkeztuko ditugu. Jon Uria epailearekin batera jendaurreko aurkezpena egitera doazenean, orain txealegia. Arratsaldeon berriz ere Atano hirugarrenera bildu zaleok. Eguneko bigarren partida eta itzordu garrantzitsuena badator. Txapelketa nagusiaren lehen finalerdia alegia. Gorriz liderrak, edo liderra amaitu dutenak, Maili Barrokal eta Amaia Arrastia. Eta urdinez, laugarren postuan ligaxka amaitu dutenak, Leire Oskoz eta Naro Agirre. Epaile lanetan, Gipuzkoako Pilota Federazioko Jon Uriariko da. Zorte hon bibikotei eta onenak irabazezala. Egin ditugu aurkezpenak eta badator Jon Uria txapa gora jaurtita partidari hasiera eman aurretiko lanak amaitzera. Maili Barrokalek aterako du lehen sakea. Eta beraz, Barrokal Arrastia bikoteak emango dio partidari hasiera. Eta sakearekin nola konbina egin dezakeen Mailik, eta baita Naroak zelan eusten dion ere. Hemen behar bada Mailik markatuko baitu diferentzia inork hartzekotan, inork alde hartzekotan. Aurreko asteetan pilotaleku, sakeerako pilotaleku bizi zirenetan ere minandia egin di aurkariei, eta gaur ere nik uste helburu horrekin etorriko zela bertara Donostiara. Hasi da lehen finalerdi hau. Naroak ongi erantzun dio sakeari eta gero atzetik aurrera etorri da, eta pilota atzean jarri du. Amaia Arrastia geutxi eta pilota ezkerreratu, eta gero luze ezkerretik kantxaren erdi aldera Naroak, luze Amaiak berak ere. Naroak jaso eta Maili beretokitik atera. Bien tartera bildu behar bada bikote bakoitzaren helburua zein den zehazten hasi beharko genuke lehenik. Mailik eta Amaiak akaso atzealdea kargatu nahiko dute, Leireri aukerarik ez uztearren, eta gauza bera Leirek eta Naroak Maili saiestu eta Amaia lanez kargatu. Aurrean jokaldirik inork ez dezan egin eroso behintzat. Gera. Ba, ikusiko du ez. Egia da Gorrik oain arte oso sendotasun ikaragarri erakutsi duela ez, eta hor zaila izan dela beraiei tantoa sartzea, eta goingoan, ikusko du lortzen duen bikote urdinek zulo hori bilatzea, Eta tanto gogor batekin ekin diote partidari, minututik gorako ari da izaten arratsaldeko finalerdi honetako lehen tanto hau. Bikotek elkarri tamaina hartzeko proposa, eta baita eskuak berotzeko ere, beroketetan izan duten nahiko hasti horretarako, baina partidan sartzeko beti izaten da mesedegarria tanto luze bat jokatzea. Bai, bizkoan nervioik beretokin jarri, pilotak ezagutu, kantxara egin, beti pilotakada batzuk segidan jotzea komenigarri izaten da. Eta finalerdia dela kontuan hartutan ikuste hasierako eskema hau errepika daitekeela partida guztian zehar. Maili eta Leire zenbait pilotatara sartu dira jokaldiak egin asmotan, baina inor ez dabil hemen gehiegizko arriskurik hartzen. Arriskatzeak hemen larrutik ordaintzeak ardezake eta. Bueno, finalerdi bada ez, eta kostako da ez, azkenen denak txartel hori nahi due, garrantzitsu den txartel hori, eta kostako da iskinek bilatzea ez. Amaiak jasotako pilotaren ostean aurrera egin du Leirek, eta azkenean boleaz sartu da eta Mailiri lanak eman dizkio, gero baita atzetik ere, eta horrengo txokoan bilatu nahi izan du tantoa helburua, gero zabalean jarri du pilota Naro Agirrek, eta aurkariak dantzatu eta gero lortu dute Oskozek eta Agirrek euren lehen tantoa, eta baita helburua aurkariei lan eginaraztea, eta baita negatzen hastea ere. Bat eta huts oso tanto luzea izan da, 2 minutu tardikoa. Bai, epegarri iruditzen zait urdinen aurreneko tanto hau ez, oso ongi ikusi nik bikote urdine, batez ere Leiren jarrera asko gustatu zaitez,
aurpegi emanez, bera pilota mugitzen hasiz, boleatzen sartu da, hor konfiantzakin ikusit, eta tantoa jokatzen, agindu indue tantoan zehar, eta naiz eta gorrik beti bezala defentsa lan oso nahin, gero naroak zulo hori bikain ikusi du ez. Tanto amaitu aurretik Amaiak jotako pilotaka da ez da bereziki indartsua izan, eta aurrek aukera eman dio Leireri aurrera egin eta boleaz aurkariak bere tokitik aterarazten hasteko, baina horra aipagarria da zer nolako erabakitasunez egin duen. Azkar etorri baita aurrera eta ez baitu inolaz ere zalantza egin boleaz aurkaria imin egiteko eta lortu du bere helburua, hortik hasi baita gero tantoa bideratzen urdinen aldera. Hori da, baina aurreneko tantoan atrebitzea ez, ja boleaz mugitzen, dejada bat botado, horrek esan nahi du bere burukin seguru eta konfiantzakin etorri dela kantxara, eta hori berri pozgarria da, ez? Eta gero sake luzea, Amaiak eramaterik izan ez duen, bigarren hauxe. Bai, horiren notiziek hasi ez, Amaiak ezker horrekin sake ia denak eramaten ikusi dulako, eta, bueno, hor zabale alde indio ez. Iaz finalean izan zen Amaia, baina promozio Maiak eta lehen Maiak ez dute elkarren arteko antzekotasun askorik, baina ikusten da honek Amaiak atzetik gorako bidea egin duela eta progresio handia erakutsi duela txapelketa guztian zehar beran ekin ziotenetik urtarrilaren 3an, eta behar bada ez tarritzeko izango finalerdian beste partida batzuetan baino deserosoago egotea presioaren ondorioz. Bai, dudik gabe, guk igual gehiagire exigitzen aituga txapelketan zehar ez, harritu gaitolako berak emandun mai horrek ez, kriston mai emando, baina egia da finalerdi bat dela, lehen maiako finalerdi bat, eta hori harritu beharra daukela ez, olako partidu bat jokatzen duen ia lehen aldie da, eta hori barrutik eraman inbar da ez. Eta gero Maili urrundik hasi da pilota jaisten eta txapazpira joan zaio, hau ere ez da ohiko Amairengan indar handia eman ohi dio eta horretarako batzuetan atzerago jarri ohi da kolpea azken unean askatu eta hor pilotak eskuak pilotarekin bat egiten duenean ahalik eta indarrik handiena besotik doakion ahalik eta indarrik gehien probeste aldera, baina hau txapazpira joan zaio eta hori ere behar bada harritzeko suerta daiteke. Bai, baina berak aipatu du ez du urduritasun horren eragin izango nuke ez, azkenen harritzen da, tentsio hori baduela hankatan antzeman daike ez, hor hankak zuk nahi baino azkarrago mugitzen die ez, ezin ongiten katuz egoten dielako eta horrek eragiten du ez, utxegite bat beste pilatzea. Izan liteke, lehen partida amaitu denean berotzera atera direnetik bertatik ezagun izan dute aurpegi eretan ez ezik gorputz barrenean hanketan dardara eta urduritasuna eta finalerdia jokatzeak horretan ez du lasaitasunik emango. Maili iazko finala jokatu zuen, Maili orduan Naroa Agirre izan zuen lagun eta bigarren geratu ziren, Ainhoa Ruiz de Infantek eta Leire Galeanok irabazituten txapelketa hartan eta bi gazteak kenduta, bi gazteenak kenduta, Maili eta Naroa dira alde horretatik eskarmentu dunenak eta finalerdi gehien jokatuak, hala ere veteranoago izateak ez du saiesten urduritasun hori eta normala da hemen guztiak zertxo bait urduri egotea. Bai, dudik gabe, finalerdi bada, finalerdira lau bikote bakarrik iristen die lan handie dago atzetik eta saria handie da ez, laurriteko final hori jokatzea. Eta, bueno, dudik ezin hori gorputzetan antzematen dela. Eta hori eta gero tantoan bertan sartzera joango naiz orain, urrundik hasi da pilota jaisten Leire, teknikoki oso jokaldi zaila zen, bikain eman dio abiadura, baina txapan izan da, eta gutxigatik ez du gainean izan, ez da gainean izan pilota hori, eta gainean izan balitz behar bada arazotan jarriko zituzken Maili eta Amaia urruntzen eta behar bada hor lan guztia Mailiri etorriko zitzaioken. Eta orain ere aurrean jokaldi egitearen poderioz lortu dute laugarrena, Naroa kargatu dute lehen da bizi atzean eta hor gainera etorri zaion pilota hori nola edo ala jarri du zabalean eta Maili ez ustean harrapatu du. Bai, utxegite garbi izan da ez, eskutik itzulika atera den pilota eta oso zaila da hor aurren eramatea, Maili hortzeon bertan pres, baino txapainen ozta hor itzulika erori den pilota izan da, eta suertez tanto baino berdin balio duna ez, eta urdine gustu hartu izan duena. Hori da, 4-1 eta hemen aipatu dugu beste erretransmisio zenbaitetan ere, hemen pilotaka da bakoitzak, on edo txar jotakoa izan balio bera du, parruan edo frontisean baldin bada behintzat, orain ere gainera etorri zaio sakea Amaiari, aurrera etorri da eta behar bada
atzetik pilotalekuari neurri hartu ezin da dabil. Bai, urdurixo ikusten da behintzat ez, goain arte erakutsi ez duen urduritasun edo patxada hori pixkoa falta ez, tentsio gehiona aritzen zaio, eta hori bikote urdinek aprobetxatu inbarko da hasiera hontan ez, maili ikusten balin badure partidun sartzen eta hor bera agintemaki jartzen hasten denen, gauzek aldatu daitezke, orduan hasiera hau urdinentzat komenigarria da. Orain txaipatu dio atzelariak aurrelariari, benga Amaia, segi, hemen bost fanto joan zaizkie, azkar asko bakarra egitea lortu dute Barrokalek eta Arrastiak orain arte, baina segi behar dute, eta hemen maili badakigu denok, eta haiek ere inork baino beto arriskutsua dela, eta sartzen hastean arriskua baduela, lehen bera joan zaio sartutako pilota indartsu bat, baina horrek ez duk igilduko eta aurrean jokaldiak egitera ere eramango du, eta behar bada arrisku gehiago hartzera ere bai, Amaia hoi baino maila batxuagoan baldin badago. Bai, eta guainik ikusin beharko da hasiera besteik ez da ez, sartu-sartuta partidun dena irekie eta politia ikusteko. Eta pilotara joan den hartan orain hasi da behar bada gehiago arrotzen eta izango duen tentsio hori askatzen Amaia pilota arrotu eta hasi baita lasaitzen hemen inor lasaiegi egongo ez den arren. Oskotz sartuko da urrundik eta hori ere bada aipatu beharrekoa, lehen gertuxeagotik hasi baita pilota bajatzen eta orain are gehiago urrundu behar izan baitu lehen hartutako leku hori erreferentziatzat hartuta. Hien tartera orain, Amaiak jaso, erriz ere kolte azken unerarte gorde eta pilota ezkerrerantz sartu, baita Amaiak ere, Naroak ezkerrez jaso eta gero Maik zabalean egin du jokaldia luze-luze, gainera etorri zaio Oskozi, baina ederki jaso du. Eta pilota jaitsi gero ezkerparetan barrena Maik eraman, Maik geizto jarri eta Naroak eraman, eta gero luze-luze berriz ere, irutarditik lauter dira Amaia Arrastiak eta badirudi partidaren dinamika aldatzen hasi ote den, lehen da biziko tantoak ere horretarako balio digu. Luzea izan da eta bi bikoteek izan dituzte aukera garbiak erasoan ibiltzeko, baina orain dabiltzare behar badaren nabarmenago Maili eta Amaia erasoko lan horretan. Bai, lortu dut helburua, atzean Maili berak lortu dut kontua hor Sotamanoz sartu da Naroa, eta jasoterik ez du izan indar handian zikoan, eta gainera ez etortzearen Sotamanoz sartuagatik ere ez du bere helburua lortu. Bai, baina Mailik badaki ez, berak jokun sartzen denen eta bera hasten denen pilotari mugitzen mina hundi egiten dula ez, eta tantontan lortu do berriz bera izatea agintemaki hori ematen duna, eta hola hasten denen bikote gorri oso arriskutsua da. Eta aldatu da partida, orain gorriak erosoago hori gara ikusten kantxan. Bai, nik uste sartu diela ez, eta sartuta jarraituko duela, eta bueno, irikie. Hiru tanto dira ez tira ezer, baina sentsazioek ere balio izaten dute ondorioak ateratzeko eta bestelako partida dela aipa genezake. Oso gantxo zaila sartu du hor bebetik Leire Oskozek, eta gero berriz ere ezkerrera bildu gaizto jarri eta Amaiak eramaterik ez du izan, behar bada atzealdetik beste partida batzuetan baino makalexiago dabil Amaia aurreregi etorria zen, behar bada aurreko kuadroetan laburrago jokaldiren bat egingo ziolako beldurra ez eramateko prest egon zaidin, baina azkenean ikusi du, nik uste Leirek ikusi duela, aurrean izatetik, atzean izatetik aurreraxeago jarri dela, eta hor atzean zen zuloa ederki baliatu du, beste behin lantzeko aurrelariak. Bai, eta nik meritu guztia Leirei emango nioke ez, hor gantxoa teknikoki oso zaila zen, gantxa erdintze hon da bikain indo gantxori, Mailik merituzko pilota eraman eta gero atzea indartxu tantona ez, Leiren eskutik. Eta Leire beste batzuetan baino lotxagabeago ari gara ikusten zentzurik honenean, gehiagotan sartzen ari da, eta horrek kezka sortuko dio bikote gorriari, erabat bestelako ari baita izaten bere jarrera beste partida batzuekin jarkatuta. Hoi da guk bikote honengatik espero ginuna gaur nik uste ari diela erakusten hasiera hontan ez, enbik berea jokatzen balin badu eta Leirek bereziki bere jokoa ateratzen badu, bikote oso indartxue osatzen duela badakigu, eta bueno, hasiera hontan erakusten nahi die ez. Zirrizta gaizto Amailik urrundik eta tantoa lortu du azkenean, pilotaka da bakarrak Maiteren jokoan aldaketak ekar ditzake, baina Amailik ere hor azken arte jokaldia gorde, aurrera etorri da bi pauso eta jokaldi ederra jarri du, eta zirrizta oso zaila zen eramateko, eta azkenean Leirek ez du
hori gainean jartzerik lortu. Bai, hori mailin bere-berea den jokaldia da, ez, hor indarrakin, mozte horrekin mina hundi egiten do, eta gaurre eukiko do, ez, aukera. 3 eta 6, behar bada Mailen egongo da hemen gakoa jarrita bigote gorrian, eta Urdinek esan dugu berea ematen baldin badute aukera badutela 22-era iristeko, eta horren bidetik aipatu nahiko nuke, Naroak eta Leirek lehengo astean elkarri esana lekeition, galdu egin zuten, baina bueno, final erdietarako behasainen galdu egin zuten, baina final erdietarako txartela lortua bazuten, eta aipatu zioten elkarri eurena eman ezkero aukera badutela, Mailiri eta Amaiari irabazteko etzen partida erraza izango, hori elkarrizetetan bertan aipatu ziguten, baina gaur ikusten da grinatxu eta oso bestelako jokoarekin hasi direla, eta behar bada horrek deseroso jokatzera eraman ditu Maili eta Amaia, ez direlako beste partida batzuetan bezain lasai hasi. Bai, eta oso sartuta igual hasi delako bikote Urdine, ez? Eta espero ez zonen, hasiera ona ematen dionen bikote batek, zure toki ere hartu beharraukezu kantxan, ez? Maili hemendik aurrera saiatuko da gogotik Amaiari laguntzen eta pilota txar franko kentzen, baina beste arrisku bat ere badu aurrean Leirek ere ez du birriza pentsatu jokaldiak egiten asterako sasoian, eta nik uste hor ere saiatuko zaiola kilimak bilatzen eta aldela estuasunen bat sortzen Maili berari ere, eta baita Leirek berak Amaiari ere hor atzean jarri du, eta ezker paretara arrimatu pilota hori ez da gainean izan Amaiaren aldetik, halako gehiago jasotzen ikusi dugu txapelketaren ligaskan, eta gaur ez da bileroso, behar bada urduritasunaren zantzuak ere izango dira, baina berriz ere Leirenen meritua ezker paretan hain geizto jartzearren. Bai, Leire esango nuke idela pilota oso mimoitzen, ez? Burukin jokatzen nahi da, momentu oro pilotari zerbait eginez, intentzio guztikin, eta guaine osongi jarri do ezkerparetan, Eta oraindik garaitza behar bada ondorio positibo egiak ateratzeko edo partidaren norantza zein izango den igartzeko, baina behar bada garai ere badute Mailik eta Amaiak partida eta etenaldi bat eskatzekoa. Bai, nik uste tanto honen baitan egongo dela pixkoat, ez? Gorri Urdinek ikia lortuko baluen, nik uste gorrik atxeden hori eskatuko duela. 5 tantoko zuloa zabaldi ez daiekete Urdinek gorriei, eta azkenerako lortu dute, hor gainera etorri zaio pilota Amaiari, eta jasotzerik ez du izan, 8 eta 3, 5 tantoko zuloa zabaldu dute, Uriari begira jarri zaio Maili, pilota horrentxe bueltatu dio umeko eskor batek, eta ez dakit, eten nahi duten, alaxe eten nahi dutela adierazi dio eskuarekin Amaiari, aipatu duzu jera, tanto honen baitan egon zitekeela etenaldi eskaera, eta behar dute 5 tanto azkar zabaldu diziete, partida oso tanto gogor batekin hasi bada ere gero intentsitatea ez du galdu, baina tantoak laburragoak izan dira, eta ez dabil gaur eroso Amaia, behar bada Amaiak behar bezalako partida jokatze ere garrantzitsua da, bikote gorriarentzat zalantzati ez egoteak pilota zail gehiago eramateko aukera badakarkiolako, sozelari segurua baita, hori zergatik diogun jabetzeko aurreko partida ikustea besterik ez dago, baina gaur Leire dabil behar bada lauretan ondoen, eta sentsazio hobeekin pilotan sartzen den aldiro zerbait egin nahian, eta ez da jasotzera bakarrik joaten, ematera eta lantzaiak jartzera baizik. Bai, da, nik oso erabaki onak hartzen nahi dela iruditzen zaileire, eta gero naro ongi atzetik fresko ikusten da, ez, eskutik fresko ateratzen zaio pilota, eta hasiera egoki eman dio bikote Urdinek, eta horrek zalantzak eragin ditu bikote gorrin, ez? Naroa, zaipatu dugu, asko eutxi hoi duela, eta pilota txar askori erantzuten diola, eta gaur ere alaxe hasi da, pilota zail asko ekarri ditu, baina badaki gaur bere lana hori izango dela, ez errizatekotan, zail jarriko baitizkio lanak Mailik, orain arte gehiegi arrotzen eta aurkariak mugitzen hasi ez bada ere. Leirek horretarako aukera garbirik ez baitio sortu, orain artean. Ez, ongi da mugitzen pilota, ez, eta momentu ero erabaki onak hartzen, Maili saiestu behar denen saiestuz eta erasora pasa behar denen erasora pasaz. 8 eta 3 beste tanto bat da jokoan ikusten ariko zareten legez, bien tartera bildu du Naroak, ederki jaso du Amaiak, eta beste patxada bat ere beharko luke behar bada Amaiak, bere buruarekiko konfiantza
hartu eta bestela partidari bestela ekiteko. Hasieran deseroso xamar hasi da, gero pilota arrotzen ikusi dugu, baina berriz ere galdu ditu beste zenbait pilota, tartean sakeak galdu hoi ez dituenak, eta horrek konfiantzan eragiten du. Burulana ere bada, halako egoeretan askotan egin behar izaten dena, eta nik uste atxeden setetik beste mentalitate batekin itzuliko zela. Felix Barrokal izan dute Maieren aita aukian etenaldi denboran, eta orain Leirek egin duen agatsak bestela jokatzen hasteko aukerarik ematen ote dien. Ez eragin dauken akatxorrek izango da Leirengan ez, berez seitu beharko luke guain indun lan hortan ez, ongi aizelako moitzen pilota, alde batetik bestea zebikin bikote gorri eta erakitasunez jokatzen, ikusiko du utxe egite honek esku hori moztea eramaten duen, edo bide beretik jarraitzen duen ez, eta horrek ere eragin izan dezake partiduntzea. Lehen ere alako bat joan zaio txapara, mozten hasi den pilota bat txapara joan zaio, orain bigarrena ikusi berri diogu Leireri, eta Uriak bi keinu egin digu ezker eskuarekin, bi zenbaki duen pilota kantxaratzea erabaki dute Barrokalek eta Arrastia. Orain arte Maik eta Maiak kateratako lehen pilotarekin jokatu dituzte 12 tantoak, baina hau bizitxeagoa da, eta behar bada honek Mairen jokoari mesede handiago egin diezaioke. Ezeri egitekotan aurretik hasi baita jokoan hasten eta jokaldiak egiten lehendabiziko pilotagagatik. Bai, nik uste ongi ez, pilota aldatza autu hona izan dela, azkenen Urdinek eroso zeuden pilota horrekin, eta behintzat beste pilota bat ateatzea ez. Eta behar bada bestea baino biziago ere izango da, ez du zorutik irtzer handiegirik, batzuetan geratu ere egiten da, baina ateratzen denean eta pilotari ematen zaionean beste abiadura bat darama. Ba, eta gutxinez bestei areribai eskun hain ongi sartzen ez bazaio, hori mesede zuretzat ez. Ez ezaguna da, Leirerentzat eta Naroarentzat, pilotak probatzeko aukera izan arren beroketariketak egiten ari zirela jokoan ezagutzen baita pilota ondoen, eta gero bien tartera bildu du Leirek, gaizto jarri dio Amaiari, eta hor oso jarrera behartuan lan eginarazi dio, makurtu eta sartu du ezkerreskua, baina ezkerparetak ere behar bada giltzadurekin beharra dina mugimendu egiterik ez diote utzi, eta azkenerako eramaterik ez du izan, eta berriz ere Leireren meritua, atzean pilota ala baztertuta jartzea asko baita Leirerengan. Ez dugu ikusi aurreko partidetan alako jarrera oldark horrik, baina gaur egiten ari denean ere ari da asmatzen, eta horrek beti sortu hori dio nahi gabe ere bestelako konfiantza bat, erasoan hain ondo ari den pilotari. Bai, asmatzen nahi da ez, hor ongi baztertzen batez ere pilota, eta Maire ekiditen ez, hor luze xamar dabilkie, eta Mai aukera gehiegi gabe ez. Desaktibatuta dute jokotik orain arte, eta gehienean Leireren erasoa leginen menturan diardu, eta oso behartut ari da sartzen, eta baita urrundik ere. Bai, eta hor zalantzakin ez, abile hori orain arte ikusi ez ditun zalantza horik gaur nabaritzen zaizkio ez, egia da hasierak ez diola igual bate laundu ez, Urdineko songi hasi dielako, igual ez usten errapatu bikote gorri horrek ez, oso sartuta ikusitolako, eta guain utxe egite batzuk pilatuta burulan hain beharra dau, Maik hortan lagundu beharko dio, eta Maik ere gaitasun hori bado ez, pauso bat oaindik atzera eman, lauterdi ingurura atera, eta pixkanaka bere bikotea jokun sartzea ez. Bizkarrean kolpe txiki bat jo dio, horrek konfiantza adierazi nahiko du noski, hor azken pilotak gora joan zaio Amaiari eman nahi izan duen hartan, eta hemen markagailuari begiratu gabe orain aurrera egin behar dute, burulan handia da, hemen honen atzetik egin beharrekoa, eta elkar zuzendatu behar dute orain Maik eta Amaiak, txapelketan zehar, behin besterik ez dugulako egoera hause ikusi, Mai orduan deseroso ibili zen, Lizarrako ligaskako partidaz ari naiz, 22 eta 15 edo 16 amaitu zen ura, Leirek eta Naroak irabazi zieten, Maik eta Amaiak alaber aipatu ziguten, iragan astean Beasainen galdu dituzten bi partidak, bikote honesen aurka galdu dituztela ligaskako joan etorrian, eta erreferentzia hori baliagarri zaigu, gaur ikusten ari garenerako behar bada ez, baina zeinen bikote arrizkoa eta zalantza sortzaile izan daitekeen esateko bai, Leirek eta Naroak orduan Lizarrako partidara noa berriz ere tanto asko gogortu zituzten, eta lan handia eginarazi zioten Amaiari, eta Mai desaktibatu zuten, orain egiten ari diren bezalatxo. Bai, erreferentzitzat har daiteke ez.
egi dauk partidu gutxi galduta zituela eta horietako bat hauen kontra izan zela ez, eta bueno, hor ikusten da, guain Amaiai zalantza hori badabilkila ez, utxegite oikin, eta Amaik, pisua hori hartu inbarko dola ez, konturatzeko, bueno, ez nuke esango erabaki horra dela markagailun hartu duen aldea, baina bai oso polite bikote urdinentzat, eta gaina nik uste bikote urdinek transmititzen ditu sentsazioak oso onak diela momentu honetan, ez? Eta Amaiaren konfiantza edo balizko konfiantza hori ez duen urratzen edo beheratzen segidan pilota bi galdu izanak, hemen orain Mai ikusten ari gara, airez sartu dela atzelariari laguntzearen bestelako erritmo baten beldurrez, eta Amaia lasaiago aritzea nahiko baitu Maik berak ere bikotearen onerako, baina hemen oso urrundik diardu orain ere, ia laura atera du Leirek, ez dabiltza bat ere eroso, eta egoera hau ere kudeatu beharrekoa da, txapelketan zehar Ligatxan ez dute halako egoerarik izan gehienean, baina gaur bestelari beharko dute inondik inora, eta Maik saiatu beharko du gogotik, Leire estutzen eta Leireri defentsa lan zaiak jartzen nola edo ala, orain berriz ere aire sartu da eta bera joan zaio goigoiko posturatik egin duen azken jokaldi hau, teknikoki ere etzen erraza, baina lehen ezker gantxo zabaldutako pilota horrek behar bada emandako konfiantzarekin egingo zuen berriz ere aurrera pauso Mengelbi, eta azkenean txapara joateak behar bada zalantza ere sortuko dio, lehen ez diogu alakorik ikusi, eta orain berriz ere zalantza ez ezik arrisku galanta du aurrean Mairen sakea, alegia. Bai, hor aukera ona zeukenez, etzen erresa egie da jokaldi hori, ongi landutako tantua izan da urdinena, eta arnazgune txiki bat gorrintzat. Bien tartena Maik sake gaiztoa jarri du, naroak jaso eta gero bera hasi da agintzen, eta urdinei musika dantzarazten berriz ere urrundik aurrera etorri da, Leire dejada egiten hasi da azpitik, eta hau ere ez zaio nahi bezala atera. Ez, eta horrek aukera emango dio bikote gorriri ez, beraien sensazioak etzien onak momentu hortan, aldea ondi xamarra zen markagailu, baina bi utxe egiteokin, pixka partidun sartzeko aukera. Urrundik aipatu dut etzen, bereziki urrun, hirugarren koadrotik bigarrenera egin du, baina hor nik uste botearekiko distantzia behar bada Leirek ez duela ondo neurtu, gainera etorri zaio eta dejada egiteko atzeraxeago behar zuen, horrek ere eragina izan du behar bada dejada hain txarto egitean. Bai, hala da. Bien tartera gero Maik, eta hemen ikusten ari gara erritmoak, abiadurak puska dezakeela partida, aurreko partidetan horixe izan da Mairen ezaugarri nagusietako bat, eta hemen ere saiatuko dira Leire ekiditen, baina ikusten ari gara ez dagoela gordetzeko eta lanak errazteko helburuz. Leire oskoz bera, luze naroa birrek, lehen Maik izan duen aukera hori Leirek etendu jotako pilotaka da bizkor eta indartsu horiekin, eta orain atzelarien gandago tantoaren dinamika, eta baita behar bada zama bera ere, atzean ean nork eusten dio gehiago, Amaia deserosoago ikusita behar bada atzean kargatzea izango da urdinen helburua hemendik aurrera partida guztian zehar bezalaxe, eta Amaiak eusterik badion, aurreko hori eutxi dio, ezkerrean sartutako azken honi ez ordea. Baina oso bizi dabilki pilota Leirek ez, guaina eman indio hor Amaia ongi jarritazioan, baina gaine etorri zaio pixkoat, eta bizi dabilki pelota gaurkoan Leirek, eta naroare bai ez, Leire aipatu du baino naroan datuk ikusten baitu atzetik oso sendo dabile utxeitek nik uste ez daukela ez, eta 12 eta 6 markagailun eta guaindik utxeite gabe ibiltze horrekoa dirazten du, ez? Zorteak lagundu dio tanto batean naroari, bestea zabalean egindu, baina orain arte jirak esan bezala bat ere akatsik ez du, eta oso lan sendoa egiten ari da. Bizurkaitz dira Leire eta naroa, gazteak dira, baina pilotari gisa helduak direla esan daiteke, oso bikote sendoa osatzen dute, txapelketan agoitzen esan zigun naroak ez gara behar badak gure txapelketarik onena egiten ari, baina ordutik aurrerako 3 partidak, Beasainen ere lanak eman zizkieten aurkariei, garaipenik lortzerik izan ez bazuten ere, baina aurreko biak ere oso onak izan dituzte, eta baita iragan hasteko porrot hori ekarri ziena ere bestelari dira, eta gaur oso maila honean hasi dira, eta jada konturatzerako
lanardiak ere gainitu dituzte. Bai, beraien partidu ongiten nahi dien ikuste, eta momentu zorratik dizkoazte aurretik ez. Naroak atzera jotze erabaki du eta behar bada Naroak ez du Leirek beste arrisku, baina aurrera apurka etortzen hasten denean pilota jaisteko eta gaizto jartzeko aukera ere badu, oso jokaldi hori oso egintzale da Naroa, eta behar bada horri beldur ere izango diote Maiek eta Maiak. Eta orain hankageldian txokotik zabalera egin du jokaldia Maiek, baina txapara joan zaio, 13-6, eta txapa batzuetan aurretik doanari laguntzen dio, atzetik doanari lagundu ordez eta kausu honetan horixe berea pasaztaio Mairik egindako bejada honi. Hori askotan aipatu du ez, aurretik dijoazenen eta konfiantzakin zaudenen errexago ateatzen diela jokaldioik ez, oain ongindako jokaldi izan da, baina atzetik zuazenen beti ematen do, zaitez, gehiago kostatzen dela konfiantza horrengatik txapa gainen izatea eta oain txapara bete-beten, eta tanto zen pilota, baina Tanto zateken gainean izan balitz, oso zaila litzatekelako hori erantzutea, Leire gainera tokia galduta zegoen, txokoan bertan baitzuen Maiek gainera botako zion beldurrez defentsa-lanerako preste txokoan baitzen Leire oskoz, baina txapak batzuetan atzetik doanari laguntzen dio, aurretik doanari baino gehiago, eta hemen Maiari gara ikusten gaur behartuago, eta lan handiago egin beharrean beste partida batzuekin alderatuta. Etenaldi askatu dute bigarrenez Felix Barrokal Maieren aitak ala aholkatuta, eta hemendik aurrera partidaren dinamika aldatzen has daitezkeen. Mai erasokor dabil, ohi bezala, baina eraso hori behar bada Leireren presio galantaren ondorio ere bada, sartzen ari denetan ez baita gozo sartzen ari, behartuta baino. Bai, bikote urdine berea oso ongiten nahi delako, eta gorrik zalantza gehiago ez, baina bueno, nik enuke partidue inolare oainik ine daola esanen urdinen aldetik ez, asko aldatu daiteke momentu batetik bestera, gorrik badakiun zenbat jokatzen duen da txapelketan zehar erakutsi due, eta bueno, oainik partidun sartzeko aukera eukiko due ez. Ez dakit lehen edo 6 edo 7 tantokoa zen Zulo aipatu dugunean etzela erabaki horra, orain 7koa zena 8ko bihurtu du Leire osko zen azkenengo sakeak, baina hau ez dago puskatuta, hemen bikote gorriak aukerak izan ezkero eta partidan sartzea lortuko balute, eman diezta jugete buelta partida honi gai badira eta. Bai, lan hain barko due hori bai ez, eta gero, bueno, utxe itxerakore margen gutxixio daukea, eta horrek ere batzutan presioa sortzen dizo ez, atzetik tanto gehiago pilatu hartiozo erreska gehixioin, eta utxe egiterako margen gutxio daukezo. 14-6 markagailuan, sakera etorri da Leire oskoz, bolea zerantzun dio Maiek sakeari, oraingoan bera sartu da eta atzera, airez sartu da Naro Agirre hor boleaztu behar, bezala gozatu, txokoan barrena luze jarri du Leirek eta atzerik aurrera etorri da, baina gainera etorri zaio Amaiari, gainera horre gerria sartu dio ezker paretan zegoela, baina oso zaila zen zirrizta intarrantizatera baitzaio Leireren eskuin esku horri. Bai, da bikote urdine oso ongi daulako jarri eta kantxan ez, hemen Mai saiatu da, nasten boleaz, abiadura hundikin ibiliz pilota, baina defentsalan oso naberriz urdinen eskutik, Naroa bikain hor boleaz, eta gaur bikote urdine txapelketa honetan espero zen Maian ez. Eta behar bada lauretan deserosoen Amaiariko da. Bai, gaurkoan ala ikusten da ez, baina bueno, horrek tokentzen ez induen txapelketa politie eta ona, baina bueno, gaurkoan egia da, igual urduritasun horrek eixo eragin izana ez. Behar bada final erdi bat jokatu behar izatearen tentsioak ere eragina izango du horretan, ez da harritzekoa, laukotean gaztenak Amaia eta Leire dira, 17 urte dituzte, eta hemendik aurrera ere Maia hauxe bera erakutsizkero izango dute final erdi eta final bat baino gehiago jokatzeko aukera. Eta Leirerengan behar bada, ez ohiko hau, hain abiadura handian pilota ateratzea hori Mairen eta beste pilotari batzuen ezaugarria da, Zurria edo Ainhoa Ruiz de Infanterena esaterako, baina Leirek lan egitearen poderioz atera hori ditu partida gaurrera, defentsa lan ezkutuko egin du, aurreko partida batzuetan ez da erasora hain azkar menturatu eta ez du pilota hain abiadura handian erabili, baina gaur abiadurak berak sortzen ari zaizkio aukerak, eta gero Maiek ikusi du hor erdialdetik zabalera jota jokaldi egin zezakela, eta bikain lortu du bere helburua. Bai, eta Mairire
aukera gutxi eman bartzaizkio, ikusten da, eta txapelketan erakutsi do, jokatzeko da hola, konfiantzakin, pilota moitzen donen mina hundi egiten dula, eta guaindik amaiak pixkoat eusten balin badio, eta onera eramanez, eta gutxegitioik pilatu gabe, mine indezake. Lauretan seriozen behar bada Amaia ikusten ari gara, ez da kudeatzeko egoera erraza, konfiantza aldetik ere ez da behar bada puntu-puntuan izango, baina berriz ere Mai ikusten da atzelariari laguntzeko dagoela. Sake bueltan bolea zinezen gaiztoa, baina ederki egin du bere helburua, aurrera etorri da erabakimenez, eta zabalean jokaldi ederra egitea lortu du. Hori txapelketa guztin tanto onasko ikusten aiga ez, baina oso ona ez, bolea zor zabalen indun tantoa zoragarrie. Airea baliatu du, goxo utzi du, eta azkenerako tanto eman dio 8. bigote gorriari. Azpi-azpitik orain, Naroak jaso, Mai sartuko da berriz ere jokoan, pilota bien tartera jaitsi, Leire atera du bere lekutik, eta hankageldian jotzera behartu du tokidik aterarazteak berak, eta berriz ere pilota bien tartera mugituta, Leire bere tokitik ateratza lortu du orain bere helburua, eta ari da Mai bere ohiko jokora etortzen, indartsu darabilenean, pilota indartsu darabilenean, tantoak lor ditzake eta bata bestearen atzetik. Bai, oain sartuta ikusten da berriz ez, ikusten momentu honen eskatu dola berriz bikote urdinek atxedena. Mai hor, gainez hartuta da olako, pixkat hilala bizi jokatzen hasi da, baina gaina atera zaizkion tanto ederroikin, eta urdinek badakie aldetxo hori baduela markagailua, baina nahi dena baino alde txikigoa izaten da ez, atzetik ikusten dituzonen pixkanaka etortzeko aukera daukela. Oraindik ere badute margina, noski jokaldiak egitekoa, erasorako esan dugu, behar bada Mai eta Maiak ez zutela, Leirek eta Naroak beste tarte izango, baina orain berdinduta, akaso Leire azkartuko da, eta lehen Mai aritu den bezala, Naroari lagundu nahian ibiliko da, aurreko kuadroetan, pilota behartuetan ere sartzen. Baita urduritasun hori ere bai ez, 22. hori bertaxo ikusten do bikote urdinek, baina inda inolaz ere ez, eta ikusita atzetik gerturatzen nahi diela, zalantza hoik sorarazteko gai izango dagoain bikote gorri ez. Eta Mai sakean ere ez du oipatu hori aurretiaz, baina pilota zaleren bat akaso konturatu izango da, ari da, aurkariak nahasten, aurrez luzeago atera ditu, 8. laburrago atera du, eta hau berriz zertxo bait luzeago, baina hau ere sake beldurgarria izan da, gainera bideratu nahi izan duena, saketik nahas ditzake aurkariak Maiek, eta horri ere etekin atera behar dio, partida aurrera aterako badute. Bai, saketik mitin izan du domine, eta partidu honetan bai ez. Naroak atzean jarri du, gainera etorri zaio Amaiari, baina jaso du, Oskozek atzera, eta gero Amaiak luze jarri du. Naroak ere bien tartean jota, luze. Lauterdidik Amaia gainera etorritakoa ekarri, Oskozek atzera, partida behar bada zertxo bait lasaitu dela esan daiteke. Mai sartuko da bigarrenez segidan jokoan, atzera luze arrisku handiegirik hartu gabe ere hariko da behar bada. Baina Mai ere orain seguruago ikusten ari gara, gehiago gozatzen, eta behar bada bere buruarekiko konfiantza handiago izatea ere ekarriko dio horrek. Bai, Mai hola ikusitare horrek konfiantza ematen dizo, ez? Hau gainera etorri zaio, atzera etorri, eta nik uste hor luze bideratu nahiko zuela pilota zabalera, azkenean pilotarekiko tarterik ere ezko behar bezala neurtu erdira etorri da, gainera etorri zaio, eta hor behar bezala jotzerik ez du izan, bere erabakiaren gatik edo pilotarekiko tartea ondo neurtu ez izanagatik. Bai, pixkak usteka benez, hor igual baliteke tarten baten azkarrago ateatza pilota, eta espero etzun bezala gorputza heldu torri zaio, ez? Ez da bat ere zoiko izan, nik uste hor zabalera jotzea nahiko zuela, baina txokoan gehiegi sartuta zegoen horretarako, erdialdera etorri da, baina koskaren batean behar bada, beste zenbaitetan ez bezala arrotuko da pilota hemen, oso pilota leku irregularra da, eta nabardura edo txikikeria aurikenduta ez du pilota leku honek atano 3. inolako jokatzeko aitzakiarik sortuko ezertan esango nuke, baina behar bada izango dualako gune ez ohikoren bat, halere harrigarria gertatu zaigu hori, inondik inora
Maili gertatu zaionaren bidetik. Atzera Amaia Arrastiak ezkerrean sartu du, baina ongi jaso Naroa Agirrek. Orain behar bada partida markagailuari dagokionez ezpada ere zertxobait berdindu da bikoteen indarrari dagokionean. Gehiago ematen ari zaio Amaia pilotari eta Naroa ere atzean gehiago lan egitera behartzen ari dira orain. Bai, nik uste Maili gehiago dela sartzen jokunez eta hortik etorri dela aldea. Bien tartera jaitsi, Naroa dator aurrera eta ongi jaso azkenerako, bolea sartuko da, kainu ona eta Maiak Zabalera bideratua, ongi bideratua, bien tartera bildu Leire Oskozek, Mailik ekarri eta pilotari altuera eman, Leire saiestu guran baita biltza Uneoro Gorriak eta berriz ere atzelariak nor baino nor, luze iruterritik lauterdira Naroa Agirrek eta bosteterritik zertxo bait laburrago, baina aurreko baino ezkerreratuago Amaia Arrastiak. Ilota jaitsi Barrokalek, Oskozek jaso, bolea indartxua txokoan, ezkerrera bildua gainera, Amaia sartuko da eta gero luze atzera eta Zabalera, Irez Leirek jaso, eta ezkerreratu txokoan dejada Maili, karro egiuzia, tanto izateko kaso Zabalera Amaiak, Naroa ibilarazi, nahi dute Uneoro batetik bestera, Zabaletik txokora, eta txokotik Zabalera, berak jo du eta bera pilota arrotzen ari denez Maili urrun izatea nahiko dute urdinek ere. Bergarara sartu da, Zabalera gainera etorri zaio Leireri, baina Nafarrak ekarri du, txokoan utzi du gero Mailik, baita luzexeago Leirek ere, gero berak ireki du eta pilotari altuera emanez Leireren arrisku alekutu eta gero Amaiari joan zaio pilota kanpora, arrotzera joan da, ez da bereziki arroa izan, baina fronti sartiko izateak eta bereziki Zabalera bideratzeak kanpora eraman dute pilota hori. Bestela, barruan izango baitzen, hain Zabaleregi jo ezpalu. Bai, oso ongi moitu do pilota Mailik ez, hor defentsa lan ona itea behartu do bikote urdine, oso ongi jardun du bai Leirek bai Naroak defentsa hortan, eta gero ba hor Amaiari ez, Zabale alde indio. Eta berriz ere, Leire Mailiren aurrean izango zela esan dugunean, Mailik arrisku ez duela esan dugu, baina gaur bereziki arriskutsu da bilen aurain sakera etorriko den eska izango da Leire Oskoz, abiadura handian irteten ari zaio pilota, eskutik beste partida batzuetan ez bezala, eta Maili behar bada deseroso sentiaraziko du horrek eta zalantzak ere piztuko dizkio. Bai, berak nik uste Maili bere lana oso egiten nahi dela, baina gaur hori hoxe falta zitzaiola ez. Bere laune urdurixio da bilela eta utxegite batzu pilatu itola ez, bestela berriz partidun sartuta daudelako ez. Baina lasaitu da azken unean, pilota bat galdu du, azken hauxe galdu izanagatik, bestela diardu orain, lasaiago eta gehiago arrotzen ari da. Eta horrek konfiantzari dagokionez ere izango du Amaiaren eragina. Bai, baina utxegiterako marken gutxiokin dabiltze ez, ezatenen zaila da gero dena ateratzea ez, tartea markagailuna handie denen, eta horrek batzutan baldintzatzen du ez. Eta gero beste ezkertzear bikain bat Leirek abiadura handian aterea hau bere azpidik eta Mailik beste kontraerasoko jokaldi batekin erantzun nahi izan dio, baina txapan izan da, ahalegin hori. Bai, esaten duna ez, zaila da denak ateratzea, lehen hor bolea zoragarri hori bagainen atea zaio, baina guain txapar alde indio. 18 eta 9 eta jera zeuk aipatu duzunaren bidetik, orain arrisku arrisku marginare txikiagoa duten, lau tanto besterik ez dituzte behar urdinek eta ez dakit horrek zer nolako jarrera ekarriko duen Gorriengan, Maili orain arte bezala aukera guztietan sartzen hasiko den, edota behar bada pilota gehiago astintzen ibiliko den Leirek sartzeko pilotarik izan ez dezan. Behar bada jarrera aldaketa ere ekar dezake, hain behartuta jokatu behar izateak. Saiatuko da ez, azkenen badaki berak itendula mine eta hain beharra daukela ez. Zabalean egon dadin eskatu dio aurrelaria gaztelariari, Amaiak jaso, eta hau ere gainera etorri zaio Mailiri atzean prest egon zitekeen arren, luze Naroak, eta ezkerrera gainera, Amaiak jaso, Eire sartuko da orain bien tarzera, ezkerrez pilotaren bila joan dadin eskatu dio eskuarekin egin dion keinuarekin Mailik Amaiari, oraingoan atzetik ederki eutsi dio pilota horri, zama bazeraman, abiadura ere bai, baina ongi jaso du, eta hau ere ez da bada aurreko baino asko zobea
Hau ere gainean da, eta gero bolea. Ez zaio behar bezala eskuan sartu Leire Oskozi hor azpitik sartu da eta azpitiko jokaldiak beti dira zailago gainean izateko eta kasu honetan horixe falta izan du Leire Oskozen boleak abiadura bazeraman, baina oso behetik egin da izateak ez du bat ere laguntzarik eman gainean izateko bidean. Bai, horren, aro oso ongi da pilotan, ez? Gaina ez bakarrik defentsa lanen ematen nahi zaio pilotai, oso fresko ateratzen zaio eskutik, eta hor aukerako pilota utzi dio Oskozeri, eta bi badauzke olaxe ez, bat ezker gantxoz txokoan uzten joan denare txapazpiralde indiona, eta hau baboleaz. Sake gaizto hau, Naroa Agirreri gainera ateratako alere, sakea etorreko zitzaiona baino atzera xeago zen, esperoko baitzuen, akaso Mailen sake, eta ez da harritzeko hemen atzean dabilen edo nork badakielako Maili nolako sakatzaile fin eta zaildua den oso gazte izanagatik. Luze eta ezkerrera Leire Oskozek, Amaiak jaso. Eta orain Naroari utzi dio bien tartera. Eta gero Amaiak bien tartera jotze erabaki du, Leirek jaso du eta ezkerrean sartu, Amaiak eutxi. Eta Naroak aurrealdetik, Maili bere tokitik atera nahi du, atera nahi izan du. Oraintxe sartuko da Bergarra, baina berriz ere urrunetik Leirek jokaldia txokoan, baita Mailik ere, eta ez da bat ere arraza egin duen jokaldia egitea, berriz ere txokoan eta gainera Mailik Leireri, Amaia dator aurrera, eta luze astin du. Leirek eraman, baina aukera garbia utzi Maili pilota ireki, baina indar handian datorratzera, kontrakantxatik ia bildu Leire Oskozek, Ormabiko Amaiek, ez da ark espero beste zabaleratu, eta horrek eman dio behar bada biltzeko aukera Leire Oskozek, gero gaizko jarri dio Amaiak, eta alaxe lortu du tantoa. Bikaina izan da, baina lan handia egin behar izan dute gorriek tantoa lortzeko. Bai, eta nik esango nuke ez daula bukatuta partidu ez. Asko aida gortzen, guain ikusi da Leirek defentsan zer nolako lan egin behar izan du donez, pilota hoik eramanez oso ongi moitu dolako Maili pilota, Amaia segurogo ikusten da, sakeare gorrin esku dago, eta urdinei bustet kosta hartzaioala ez, gelditzen zaizkion lau tantoik itea. Zazpi tantokoa da zuloa, baina hemen ez dut uste partida inondik inora erabakita dagoela esaten has gintezkeenik, eta esan ezkero nik uste arrisku handiegia zatekeela hori. Mailiren sakek puska dezakete partida, aipatu dugu Mailiren sakeak ondo funtzionatuzkero aukera baduela bikote gorriak aurre egiteko. Oskoz Agirreren jo eta eman ikaragarri handiari, edo gaur erakusten ari diren jo eta eman ikaragarri handiari, baina aurreko tantoetan egin duenak balio diezaguk referentzia gisa, sake bueltan ere arriskutsua dela esateko, eta horrek behar bada lasaitasun ere emango dio bikote gorriari. Maili aurrean izateak beti dakarrelako arriskua aurkari denarentzat eta lasaitasuna bere bikotearentzat. Eta Amaia ere orain lasaiago ari da eta pilota gehiago harrotu eta baztertzen. Bai, hori da ez, eta bikote honek arrisku handi dauke hola jarduten dune. 11 eta 18, sakera dator Maili Barrokal, azpitik eta gaizto ezkerparetara gainera. Ezkerreskua sartu bai, baina azpidik makurtuta eta oso jarrera behartuan beraz Naroa Agirrek. Saketik lortu du tantoa, bere lehen da bizikoa ala lortzen duena Maili Barrokalek, eta berriz ere lehengo pilota biziagoa etorri izan da kantxara. Aurreko tanto hause urdinen pilota lasaixiagoarekin jokatu dute, baina nahiko dute pilota biziatera Mailiren jokoak eskartuko baitu hori. Ba, eta guain urduritasune tokizre aldatuko da, atzetik ikusten denen bikotea heldu dela, zalantzak bikote urdinek euko jo. Eta honek partidaren norabideare alda dezake, sake bueltan airez sartu da Maili. Leirek eraman eta gero berriz ere aurretik atzera. Naroa sartu da arras pilota gaiztoa eramatera. Zabalean jokaldia Mailik eta berriz ere lortu du helburua. Eta buruarekin ez ezko keinuak egiten hasi da Leire, behar bada urduritasunak ere erasango zion eta ez tarritzekoa. Orain gorriak dabiltzalako urdinak baino askoz gozoago lanean eta baita jokoan ere. Ba, eta Maili diferentzien markatzen guain ez, meritu eman bartzaior partidue oso zail jarri denen bere gain hartu dolako zama guztie oso ongi jokatuz bere lana onginez,
pilota oidun bezala moituz, eta guain oso arriskutsu ikusten da, ez? Eta arrisku horrek ez du lasaitasunik eragingo Leire Oskozengan eta Naroa Agirrerengan 13 eta 18 eta hemen partida esan dugu ez zegoela erabakita gauzak ez dituzte bereziki urruti Leirek eta Naroak eta orain pilota baztertu du Leire Oskozek azken unera arte itxaron nahi izan dio Mailik behar bada ezker zeharra egiten hasi nahi gozuelako oso atzean izan arren, baina azken unera arte itxaroteak pilotak aiztotu arazi du, berez zegoena edo berez izan zitekena baino gehiago eta horrek azkenerako ezerezean utzi du Mailiren erasorako aukera. Bai, asko gaiztotu zaio ez, erasoan pilota aprobetxatzetik hor galtzea pasatu delako ez, eta horrek sekuleko arnasa bikote urdineri. Eta are presio handiagoa Maili eta Mailarentzat, 3 tanto besterik ez dituzte behar Oskozek eta Agirrek, eta bizkarzorro pisutsuagoa da hori hemendik aurrera Maili eta Amaia egiten saiatu behar duten, Mailik eta Amaiak egiten saiatu behar duten langintza horretarako. Amaia kargatuko dute partida guztian zehar, egin nahi izan duten legez Oskozek eta Agirrek, eta Mailiren arriskua ezer ez du eta alba da baita saiestu ere, posiblea denean beti ere. Oskozek atzera orain, gainera etorri zaio Amaiari, baina jaso eta ikusten ari gara beste lasaitasun eta temple batekin diharduela orain. Bai, hala da ez, partidun berriz sartuta dago, oso berdinduta dio joagoin tanto bakoitze urrea balio do eta berdintasuna handiek kantxan. Oskozentzat aukerakoa izan daiteke hau, bien tartera luze, Amaiak jaso, eta aukera garbia Leireri, baina etorri zaiona, baina ez du arriskatu nahi izan. Hor txokoan jokaldirin bat egiten, hor bere burua saldu du akaso atzera Mailik, Naroak eutxi, baina ez din Mailiri aukerari kendu, gero luze arrotu, eta Naroa dantzatu ezkerretik eskumara, eta eskumatik azkerrera. Arrastiak azkerrera. Naroak eutxi hor zertxo bait gainera ere etorri zaio, baina azkarraina aurrera etortzearen ondorioz, baina ongi moldatu da, berriz ere luze astindu du pilota Agirrek. Eta gero zabaleratu, zabal alderantz bideratu Amaiak ezkerrera gaizto bildu Oskozek, Mailik jaso eta ark ere zaila paratu Leire Oskozi, txokoan utzi du Amaiak. Leirek eutxi, berriz ere beste jokaldi bat, antxe bertan Mailik eta hau ederra izan da, eta 14. bikote gorriarentzat ez dago hemen ezer erabakita. Ez, iriki egoendik ez, azkenen Maili nik uste partidu oso nahiten nahi dela, errematen gaina asmatzen nahi da ez, eta urdinek defensa ona erakusten nahi diela, baina zuloa bilatzen nahi dela ez, eta hogeita birabiden, zulo txikie da ez, goinik bizi nik uste bikote gorrie. 14 eta 19 tantokoa da zuloa. Tarte laburragoa dute aurretik 22. bidean Leirek eta Naroak, baina Mailiren arrisku aukera horrek ez du lasaitasunik eragingo bikote urdinarengan. Behin eta berriz ari gara aipatzen eta behar bada zaleetakoren bat nekatu ere egingo genuen ordurak honez gero, baina uste aipatu beharrekoa dela. Maili ari da orain bikotearen zama bere gain hartzen eta gehiagotan ari da jotzen erasora. Pilota garbiak amamakoak ez dituenetan ere, eta Amaia lasaiago aritzeak ere badu garrantzia bikote gorriarentzat. Orain ari baitira, txapelketa guztian zehar erakutsi duten bikote sentsazio hori plazaratzen. Bai, lasaiago eta ongi ez, nik bain uste bikote gorrie txapelketan zehar erakutsi duen Maia nahi dela. Atzelariak lanean orain arte, Mailik sartzerik ez eta Leirek ere ez du aukera garbirik izan eskura. Arterako pilotak adetan, luze Agirrek, eta baita Amaiak ere lauterditik, 3 laura, lauterditik jodu Naro Agirrek berak, tokiderera, lauterdian oinak zituela pilota 3 eta 3 laurdenen luzatu Amaia arrastiak, Naroak bueltatu, eta gero Mailik jokaldia, Leirek karri makurtuta, eta gero aurretik atzera bat eterditik, lauterdira indarrandian eta biadura bizian, hau ere
Pilota loratua izanagatik. Aizto jarri dio Arauak Mailiri, jaso, txoko bandeja da Leirek, ez du behar beste asmatu eta gero atzean Mailek jarri dako pilotak. Eman dio tantoa bikoteko horriari, lehen ere indar handiagoz azaltu, handiagoz mugitu du pilota eta orain indar handiago emateak tantoa bideratu du gorrien aldera. Bai, arrisko ikusten zaio partiduri guain ez, Maili jokatzeko dau konfiantza askokin eta Amaia guain ongi da pilotan ez, eusten behintzat, utxegitek pilatu gabe, geixi hori ematen dio, Mailik aukera gehiago dauke horri esker, eta guain sartuta dau ez, eta bikote urdine berriz, hortik ezin ateraz ez, defentsan bai haidiela, inalakiten, baina defentsa lanen bakarrik bikote honei aurreitea zaie da ez. Leirek azken aukera hartan egin duen dejadarekin bere burua saldu du, baina egia da orain partidaren zatirik luzenean, baino behartuago ari dela lanean, Mailiren merituagatik noski. Bai, eta ikusten du zaie delare bai guain gorriri tanto aitea ez, leno lortzen zuen abiaduraz muituta batez ere arrastian utxegiten medioz tanto aitea, beraiek ongi kantxa, baina guain ikusten da lan bera inda emaitza ez dela berdinez. Eta hemen hirugarren etenaldi eskatu dute Leirek eta Aroak, beste behin ere etor litezke aurkira eta bi etenaldi eskaditzakete oraindik Mailik eta Mailak, baina ikusten da etenaldiak iraunduen tartean inorrez dagoela lasai, Maili batera eta beste dara ibilaldi laburrak egiten ikusi dugu. Nabari da, tentsioa dagoela eta finalgardi batean gaudela, jera. Bai, guaina tentsio handie ez, hogeita birabiden gutxi falta da. Are handiagoa, hasiera baino gehiago, behar bada. Bai, eta atzetik ikusten da arriskukin datozela gaina ez. 15 eta 19, lau tantokoa da zuloa, 3 falta batzuek gehiago beste, baina tanto gehiagoren beharrean diren horiek indarra ere badute eta konfiantza eskuratu dute azkenengo tantoetan eta horrek ez du bat ere aukera garbirik ekarriko bikote urdinarentzat eta behar bada orain Leire ere zamatuago ibiliko da eta gehiago asmatu behar ere senti dezake behar bada. Bai, hortik atera beharre hortan ez, ikusiko du nola reakzionatzen duen. Atzelariak ari dira lanean orain arte, bostetik luze. 3 terdira Aroagirrek eta ezkerrera, ez hemen ezkerrean sartzeak ere balio dezake tantoa lortzeko bide hartan. Bien tartera Mailik, Amaiak ez, Aroak jaso eta gero Amaiak luzatu atzean jarri eta baita 3 terditik 4 terdira eta ezkerreran Aroak berak ere. Amaiak jaso, Leirek luze atzera eta Maili sartuko da Amaiari laguntzera, erori egin zaio pilota hori, lehen ere partidaren hasieran alakoxe pilota bat galdu du eta baita orain ere, eta ez une egoki izan pilota bat galtzeko. Ez, unea batez ez, atzetek aurrera zetozten, konfiantza hundikin, oso tanto honakin ez Maili ez, batez ere konfiantza gainezkazula eta bueno, urdinek zat, oita birabideen opari hundi ez. 20 eta 15, baina behar bada jakingo du, hemen arriskatu behar duela Leireri pilota garbirik ez uztearren eta ura ere behar zeharren. Bai, ez, dena zaila da eskun sartzea ez, takada indunen zoragarri jokatu do, baina guain, bueno, utxegite bat pilatu do. 20 eta 15 nahizu hartu, pilota aldatu duten ala ez, baina tira, pilota honekin jarraituko dute Leirek eta Aroak, aukerakoa aurrean osko zentzat, luzta jarri du, Barrokalek atzera etorri eta ekarri, eta gero Agirrek atzera horre eskuarekin egin duen keinu garengatik behar bada, ez da gehiegi gozatutako pilota izan luze Amaiak eta baita Aroak ere ezkerrean hartu du gainera. Barrokalentzat aukera garbia izan daiteke, atzean jarri du luze, 6 terditik Aroak eraman. Eta gaizko jarri, Zertxo Boit ezkerreratuta. Luze baina laburrago Barrokalek eta Zertxo Boit luzeago gero. Aroak berak, Amaia eta biak ari dira orain lanean, elkarri pilota luzeak jarri nahian. Eta aurrelariak sartu ezin da, orain arte, Maili sartu berri da, luze atzera 3 terditik. 4 terdira orain badakigu zein izango den bere helburua luze jartzea. Eta Leirek defendatu behar duenean, deseroso defenda dezala, ahal bada baintzat. Eta hori lortu du aurrekoan ere atzera etorri behar izan baitu, pilota
eramatera. Bai, ongi demoitzen ez. Ezkerrez Leirek jaso, orain ere behartuta, eta Amaiak luze, hiru terditik, lau terdi ingurura, bostetik Agirrek jaso, eta Maili datorratzera lau terdira arte, atzelariari laguntzearen, luze, bosto terdira, gainera etorri zaio Naroari, baina jasotzea lortu du, luze Maili Barrokaldek berak, eta Naroa eusten, une oro, tantoaren azken zatian behintzat Mailik jaitsi, Leirek ekarri, Zabalean jokaldi bizia, atera du bere tokitik eta bueltan horri izan dezake aukeraren bat, keinu azkenean, Zabalera Amaiak, eta gero atzera Leire Oskozek. Amaiak txoste egin dago pilota, gieroan du, Zabalean jokaldian Naroa Agirrek, gainera etorri zaio Maili, baina jo du, jasotzerik izan ez arren, 21 eta 15, eta aukera garbia izango dute orain, Leirek eta Naroak, tanto bakarra behar dute, eta lasaiago hariko dira, hemendik aurrera ikusten da partida aldatu dela. Bai, baina ipagarri iruditzen zait Naroan partidue, ez? Sekulako partidue iruditzen zait aideleiken. Ez da utxe egite bat beraren ikuste denak eraman, gaina intentzio hondikin pilota moituz, eta guain Zabalen indun tantoa oso ona izan da. Venga, esan dio Mailik Amaiari, hemen partida gogortu dezaketela badakigu, eta horren esperantzan segi beharko dute aurrera Barrokalek eta Arrastiak, luze jarri du Oskozek, Amaiak jaso, Agirre gatzera luze, eta ongi eutxi Amaia Arrastiak, orain ari dira behar bada gehiago arrotzen eta hasieran bezala eraso nabarmenagoan Oskoz eta Agirre, eta Barrokal eta Arrastia, une orain artean defentsan ari beharrean. Oskozek aukera izango du, atzera luze ben inork ez du badezpada Garesti ordain daiteken arriskurik hartuko da. Atzera dator Maili eta luze jarri du honek ere atzean, eta baita ezkerrean ere. Oraingoan berak jaitsi du, txoste egin dio pilotak Leireri, baina jaso du aurrelari nafarrak, Zabalean jokaldia, iritsi da Leire Oskoz, atzera Maili Barrokalek, eta Naroak jo bai, iramaterik ez ordea. 16 eta 21, lortu dute azkenean, defentsatik erasota pasatzea, eta azkenean Mailik lehen da bizi zabaldu dago pilota horrekin eta gero atzean jarritako honekin, tanto ere lortu dute. Bai, eta segin behar da ez, 22 iritsi arte dena irikite duten da. Buelta hundigoak ere txapelketa honetan ikusi ditu ez, 21 eta 15koa itzultzeko gai Maili eta berare izan ziren, kasu honetan eta hanen kontra oroitzen ez, hori ere bueltatzea lortu zuela, orduan, bueno, 22 bideen emozio gainik. Eta beste alderdi aipagarri bat ere bai, ordu betetik gora doa jada kronometroa, partida luzeari da izaten, eta bukaeran askoz gehiago gortu da, hasierako puskan pilotariek eragutsi digutena baino. Pilota gaiztoa Amaiak, Naroak jaso, eta Mailik aukerako izango du. Bien tartera jaitsi txostegin arazi eta tantoa lortu du gainera. Eta gure bikain egin dute. Aurrena Amaiak eman, pilota gaiztoak jarri eta gero Mailiri etorri zaio aukeran. Bien tartera jo, txostak lagundu die behar bada, baina alaxe lortu dute tantoan, lehendabizi batak tantoa bideratu eta gero besteak edarki bukatu. Bai, ala da, segi beharra daukea ez, hemen azkeneko tanto arte dena irikie, eta esan duzuna, partidu gorra eta ona ikusten egala esango nukenik. Eta estua eta hau ez guztiez landa, tentsioak ere izango du eragina, sake luzeago arain Mailik, aurrekoak laburrago eta azpiagotik atera ditu, baina hau luze jartzea erabaki du, berriz ere txosta, Leirek ekarri du nola nahi ere, eta gero berriz ere luze atzera. Gainera etorri zaio Naroari, baina gainean da pilota, aukerarik ez zinkendu alere. Bien tartera jaitsi, Oskozek eraman, eta orain Amaiarentzat aukera izango du. Amaiarentzat aukera garbia etorri daiteke luze eta Zabalera. Gainera Arellanoarrak, Agirrek ekarri, Barrokalek, berriz ere luze atzera. Orain Naroari dira lanez zamatzen nola Maili ala Amaia, eta horixe nahiko dute. Leire urrun izan, lortzen ari dira beren helburua, eta Naroak lan egin behar izatea. Partida bukatzen den arte. Leire urrundik sartuko da Naroari pilota bat kentzearen bien tartera, baina prestegoen pilotari eutsi eta atzean paratzeko Maili. Luze baita
Naroak ere, are luzeago Amaiak. Eta gero gauza bere egin du Naro Agirrek, ezkerreratu gainera Amaiak atera. Eta laburrago jarri, Maili sartuko da jokoan. Bien tartera, ezkerrean Barrena, Naroak ekarri. Maili atzera. Eta Naroak luze ezkerreratu du, baina ongi atera Amaia Arrastiak, leiden zadaukera garbia izan daiteke, baina hemen inork ez du behar adina behar baino gehiago arriskatu nahi. Zabalean Amaiak, doi iritsi da pilota, baina azkenerako gainean izan denez tantoak segi egiten du, luze Agirrek eta laburrago Amaiak eta ez dakit esku hori ez den baldintzarik honenetan izango. Oskozek aukerako izango du atzera, luze. Eskumaz sartuko da Amaia, gainean da. Jokoan Leirek, gozatu gabeko pilota jaso du Barrokalek, Leirek bien tartera. Amaiak jaso aurrera etorrita erabakitasun handiarekin, berriz ere luze atzera lantzekoak. Amaiak jaso doi. Jokoan Arroegi, Leirek eta gero atzera. Mailik eta gero Garrasi atera zaio. Handu da behar bada. Hartu erabakiaz Leire Oskoz, luze atzera Maili Barrokalek. Naroak jaso. Maili Zabalean jokaldia. Jaso du Leire Oskozek eta gaizto jarri. Eta hortxe amaitu da partida, 22 eta 17. Leire Oskozek eta Naro Agirrek lortu dute. Gaur 8 Iruñeko Labritzen jokatuko du finalerako txartela. Hor gaizto jarri dio. Dejada Leire Oskozek, Naro Agirreri ez Maili Barrokali. Eta azkenerako defentsa lanean lurretik eramaterik ere ez izan Bergarako aurrelariak. Partida gogorra izan da eta are gogorragoa behar bada. Azken tanto aukera, azken unera arte inorkeztu gehiegi arrestatu nahi izan. Eta bukaeran Leirek ezkerreratu duen pilota horrek dena erabaki du. Oso gaizto jarri dio Mailiri, nahi gabe behar bada. Baina azkenerako lortu du bere helburua eta lurretik eramaterik ez izan Mailik. Eta galantaratu izango dute finalerako sailkatzeagatik. Nik hemendik zorion du lau pilotarik ez. Ikuskizunean eskaini dute, nik uste lauek maila honen haitu diela, igual hor zalantza batzuk eduki dituela maila partidu hasiera hortan ez, eta hortan tarte hortan zulo hori onge aprobetxatu dula bikote urdinek, baina gero Mailik erakutsi du ez, zer nolako pilotari eden, ze tantok lortu dituen da nola eman dion buelta egoerari, eta urdinek bukaera arte asko sufritu behar izan du garaipen hori lortzeko, eta bida, nik esango nuke, ez uste pixkoa badela ez, kiniela guztietan Maia eta Maili zeuden, baina baginekin berdin ere Oskozek eta Naroak beraien Maile ematen balin bazuen, partidu batea oso arriskutsuk ziela eta gaur demostratu du. Eta behar bada partidaren bukaera aldera aurrez zabaldutako zuloak ere laguntza eman die, lasaiago jokatu duten, nahiz eta Mailik zalantza sortuko ziren, inolako zalantzarik gabe, eta behar bada hasieran hartu duten aldeak eman die garaipena bukaera aldera. Hala da ez, azkenen hor nik uste hor egon dela gakoa ez, hasiera oso ona eman diola bikote urdinek, asko jokatzen, zalantzak sortzen bikote gorringan, eta hor Amaiak zalantzabik izan ditola, eta hor hasiera hortan eduki duen tarte hori, azkenen bukaeran eraki horra izan dela ez, bostantoko aldea bakarrik daolako markagailu. Eta Jerazuk esan dakoa, behar bada ez ustekoa, sailkapenean ligaskan lider amaitu zuten Mailik eta Amaiak, baina esan dugu gaur arte egindakoak gaur ez zuela balio, eta azkenean atzetik aurrerako bidea egin dute 6. 4. postura sailkapenean, eta gero gaur gaiendu egin zaizkie Leire eta Naroa, Mailiri eta Amaiari, eta merezimendu osoa zaude gaur 8ko Iruñeko finalean. Dutik gabe badakiu, txapelketak momentu badula, finalerdi partidu batea dila, txapelketa guztintzear sekuleko Maile erakutsi do bikote gorrik, eta pena pixkoare ematen do alde hortatik ez. Amaiak berak sekuleko txapelketa jokatu dutzaio inongo merituken du behar, gaurre bai partidu erditik aurrera demostratu du zenbat jokatzen duen, eta nik uste pozik eta arroioteko moduko txapelketa induela ez. Hori da, txapelketa bikaina egin dute eta horrekin geratu beharra dute. Ez dago besterik, honek segiko du eta hemendik aurrera ere izango dituzte lan ona egiteko aukerak, estatistikak ero errepasatuko ditugu, jada elkarrizketa setera egin behar baitugu protagonistek zer dioten entzuteragoaz.
Deika dituzte gure lankidek Leire eta Naroa eta jendartetik elkarrizketetako setera egiteko biderik dugun, hemen jende asko jarri baitzaigu aurrean, baina bagatoz geu ere euren gana. Neskak, ez genuen espero, partida hasiera hori eta behar bada horrek eman dizue finalerako txartela bukaeran asko estutu zaituztate, baina aurretiaz partidaren hasieran hartu duzuen abantaiak ere saria izan du. Zorionak. Bai, esker mile, nik uste beraiek ere nerviosak hasi dela, baina gero ja remontatu dute eta oso gogorra izan da partida. Behar bada hasieran nabaritu duzue, maila kilikoloago hasi dela, zalantzak gehiago izan ditu eta pilota eramateko pilota batzuk utzi ditu eraman gabe eta horrietekin adera diozue. Hasieran behintzat beraz amatu duzue. Bai, lehenbiz ez dakit ezion hartzen botia edo ez dakit, baina hoi da, lehenbiz inditu faio batzuk eta gu aprobetxatu faio horiek. Eta gero aurrean bagenekien mailen inguruan ez zenuela ezer jakin nahi, atzean izan duzu joko, baina aurreko kuadroetan ere nahastu duzu maili. Bai, bueno, biek nahastu gara, berak ere neri nahastu ditaunitz eta oso gogorra izan da partida. Eta atzean eusteak ere, Naroa nik uste gaurkoan garrantzitsua izan dela, bukaeran hobeto aritu baita maila partidaren bigarren erdian, baina zeuk ongi eutsi diozu eta ez duzu bat ere pilotari galdu. Bai, bueno, nik uste hor partida hasian hartu dela abantaila, da gero bukeran asko iztutu digue, baina bueno, betire margena geneukan. Eta, bueno, esan dezuna, igual hasieran bai gu gehiago kontzentrautago partida goto sartu gehala. Mailiri ez teo aukera askoik utzi jokoa jartzeko, eta gero bukera aldea maili sartu ganean ikusi dugu zen minin digun. Txapelketaren bukaera hobea egin duzue, azken 3 partidak irabazi dituzue, lehengo astekoak galdu zenuten, baina gaur bestela aritu zarete, eta oso sentsazio honekin joango zarete finalera. Bai, bueno, nik uste txapelketan zihar goraka egin deula, horra egia esan hasieran ez ginen bate ondo hasi, eta bueno, nik uste bikote bezalare ja hobeto ulertze gala, hobeto kubritze gela kantxa eta kontra joantzat hori zailo dela. Aurkaria ere gogorra izango da baina. Bai, urrengo biharko semifinala iraztunak oso partida gogorra izangoa, egia esan txapelketa hontan partida dana izango genuke izan diala gogorrak. Hau ez egazten lehena, ligilan azkenengo partidan behek irazi ziguten, baina aurrekoan guk irazi genien aurre nahi, eta gero azkenan ziguazenan kontra galdu, hasi que edozein kontra irazi laik eta edozein kontra galdu. Eta datorren astean ere, aurrean duzuen bikotea duzuela, atzetik asko lan egin beharrean izango zara, sakatzaile fin bat izango duzulako aurrean. Bai, nik uste atzetikan, bueno, bai geu baita beste parejake asko kargatze duela, betire nik uste gure taktika izatela atzian kargau eta aukerak haunian arriskau, bestela alpertako arriskua hartzia bestela, eta bueno, finalian ezin dialako akatsa maimendu. Azken geltokia zain, lan hona egin duzu eta horrekin joango zarete konfiantza handiarekin, ara finalera. Oso guztiak esan, iten egin txapelketakin, da gogoa hondiz finala jokatzeko. Ederki Neskak, eskerrik asko eta datorren aste arte. Aizuri. Hau esek irabazleen hitzak eta badatoz galtzaileak ere. Y así me lo quedo yo aquí. Zerristeago izango dira, baina ea zer kontatzen diguten. Maili behar bada hasieran hartu dizueten aurreak, hartu dizueten aldeak erabaki du partida. Bukaeran erreakzionatu duzue, baina ez da posible izan. Bai, nik uste dut partida hasiera bari asko kostago gola sartzea, eurak nik uste dut hasieran oso komodo ibiliala, nik uste dut igual amaia nerviosa xamar ikusi dutela, baina bueno, azkenean eurak be hasiera partean nik uste dut oso nahi dutela. Gero parte horretik aurrean nik uste dut horre hasi gazela erreakzionatzen, eta nik uste gero bigarren partian partio gogorragoa izan dela, eta nik uste dut hor komodoa ibili gazela. Indar handian ibili du pilota Leirek eta behar bada horrek ez ustean harrapatu gaitu. Bai, bueno, segiun Leirek aurrean min asko ingo zebala, azkenean pelota danetara hartzen da, eta aire sartzen danean min asko egiten dau. Eta, bueno, nik saiatu nez, hori mugitzen alde bat eta bestea, maila atzean, saiatu da aldik eta ondo nibiltzen, baina, gero ben aro atzean nik uste gaur kristonetako partia egin dutela, eta, meritu zira bat dutela eta zorionak eman. Bigarren erdian suspertu zarete eta gainera ere etorri zarete, baina gero ez da posible izan erreakzionatzea.
Ez, nik uste berandu xamar izan dela, no? Azera nik uste kriston bentajea hartu eskuela, eta nik uste hor partidua hautsin dela, baina bueno, nik amaia esan gat, segin begula, hemen 22 arte partidua ez dela bukatzen, eta nik uste bigarren partian askoz komodo bila ze, eta bigarren partiakin geritzen ez, eta bueno, bai oso gustora amaiakin nindako txapelketakin, nik uste kristonen dago txapelketa indugula, lehenengo aldiz jokatzen dugu bikote moduan, eta ni egizasan berakin oso gustoa. Hori da, Amaia, zeu partidaren bigarren erdian hobeto aritu zara, eta konfiantza izan duzu zure buruarengan hasieran ez bezala. Bai, ez naiz bat ere ongi sartu partidura, hasieratik ez nengoen gozatzen eta gaizki. Eta, bueno, gero ja bigarren partean hobeto, baina hala ere ez nengoen eroso, eta hasieratik ongi jokatu dute aurkariek, eta horrek baldintzatu du partidu osoa. Ez zarete finalean izango, baina Amaik esandakoak balio digu, harro egon behar duzu egindako txapelketaz, lan bikaina egin duzuen eskak. Bai, azkenean semifinalak dira horrela, partidu batera jokatzen duzu guztia, eta gure kasuan ligian ongi ibili gara, eta kasu honetan semifinalan ez gara, bueno, ni behintzat ez naiz ondo ibili, Mai kriston ondo ibili da aurrean, eta pena. Hemendik aurrera izango dira aukera gehiago? Bai, hori da, orain, ikastera txapelketa hontatik, eta hurrengo txapelketa begira ja pentsatzen, eta beti hobetzeko asmoz. Ederki Baneska, altxaburua. Ni esker. Hau isek lau pilotarien hitzak, baina... Jera, zeuk esan diguzunak balio du partida honen analisia egiten hasteko. Lau pilotariak zoriondu behar ditugu, behar bada Amaik aipatu digu, beranduegi erreakzionatu ote duten susmoa izan dutela, alere etorri zaizkie gainera, zalantzak sortu dizkiete eta erakutsi dute hasieran ez bezala bikote gisa ondo funtziona dezaketela eta finalerdi batek ez dituelak ikildu. Eta horrekin eratu beharko dute eta gaurkoarekin ez ezik, baita aurretiaz ligaxan egitako lan eder horrekin guztiarekin ere. Dudik gabe, txapelketa bikaina indue biek ez, eta gaurren ikuste partidun zati handi baten demostratu duela, zergatik zeuden lider eta ze txapelketa induen ez, horre Amaik meritu handikin partidun zama bere gain hartuta, tanto ikaragarrikin ditu, berriz lortu duen partidu sartzea, baina egia da, igual tarten, zeon tarte hori oso taistea bazai ezela. 11 tanto egin ditu Amaik eta 5 pilota galdu ditu, bakarra Amaiak eta 4 galdu ditu, Leirek ere mordoxka bat egin ditu, 3 sakez 4 atzean eta bana baztertuta moztu da irekitea zabalean eta dejadaz eta 5 galdu ditu eta bereziki aipagarria Naro Agirreren partidua oso azelari segurua dela badakigu, baina ez du bate pilotarik galdu eta bera izan dute atzean kargatuta une oro partida guztian zehar hasieratik. Bai, dudik gabe aipatu behar dela Naroan partidu ez da utxegite bat berarin partidu guztin, pelota zentzuz mugitu, defenditu asko eta eman bai, bixi ikusten da bukaera txampa hontan ateratzen zaiola eskutik eta nik uste gaur partidu bikaina indula. Eta datorren asterako ere badaki hori egingo diotela duten aurkariek. Bai, eta konfiantza handi emango dio partidu honek Leire eta Naroai ez, guain bai finaleako urratxa handi hau eman da bate galtzeko gabe bikote hau oso arriskutsu izango da. Bide malkartsuagoa izan dute hasieran, ez zuten behar bada bikote gisa behar bezala funtzionatu, baina gero bukaera aldera hobera egin dute. Lehengo asteko partida bikote honen beraren kontra ez zuten irabazi, baina finalean dira eta arrotuta joango dira zentzuri gonenean final hartara. Noski ez, ginekin, txapelketa aurkeztu zenen bikote bezala biek berea eman da orgo joango zen bikotea zela eta gaur demostratu du. Eta bigarren finalerdia, aurrez promozio mailan Marta Gomezek eta Alice Sagarduik finalistek Ireide Iriarte eta Janire Sotili izango dituzte aurkari, eta ondoren bigarren eta hirugarren geratu direnen arteko lehia, Iturriaga eta Mendiburu batetik, Ruiz da Infante eta Orbegozo bestetik, bi aurrelari sakatzaile jera bihar eta pilotaleku bizia dela kontuan hartuta, horri etekin atera beharko dioztue. Bai, arriskue dauke ez, hau baino zoru bizigoa duen pilotalekue da, eta saketik mine inditeke ez, badu beldur pixkoa eta hainoan sake zital horrei, baina nik uste asmatu dezaketela jokaldi horrekin, eta partidu iriki ongo dela, eta guk gure hobena eman barko gula partidu aurreateatzeko. Oian eta biak ere ez dira, nik uste, lasai ongo zure saken ondorioz. Nik uste lauek daukeula aukera partidu hon bat iteko, eta lauek partidu hona iten bau, gaur bezala xe gauzeko oso estu ongo die. Aurrean asmatzea eta atzean eustea gakoa behar bada.
Bai, aurren asmatu beharra egongo da, ez? Eutxita bakarrikatzen zai izango da aurrea teatzea, eta erasorako pilotalekua den hortan, gehien asmatzen dunak erasoan, puske handia tirazi eukiko do. 11:30 hasiko da biharko Miarritzeko jaialdia, eta geu antxe izango gara jaialdiak ematen duena kontatzeko prest, bertara hurbiltzerik ez bazen dute, hemen izango gara bihar ere jaialdi horrek ematen duena kontatzeko prest, 10 euroan dira sarrerak, eta badakizue, bertan zuzenean bertatik bertara erosteko aukera duzuela, edo bestela baita Dos Pilotaren webgunetik ere. Besterik ez gaurkoz Donostiatik, plazer baduzue, bihar izango dugu Miarritzetik, elgarren berri. Bihar arte, izan ongi. Bihar arte.